Kaixo, egunon. Nahi Egunon, baduzue hasiko naiz, ni. Ez daki, dime, Nerea. hitz egin ditugu, itxaron ditugu ja 5 minututxu, osake hasiko naiz, bale? Bueno, egunon, nire izena Nerea da, eta Ainoarekin batera naiz Kaixo, itunpeko mentoreen koordinatzailea. Ainoa hor dago beste kamera batean. kaixo, egunon. Eta gaurko saio honetara gure lantalde osoa gehitu da, eta zuek ezagutu ditzazuen, bueno, Elisa izango da gaurko hizlaria. Jose Luis Ainoa eta ni arituko gara pizkat moderatzaile lanean, zerbait behar baduzue eta txateko galderak eta bare ikusten. Jose Mari egongo da bideograbaketa egiten, zuzenean konektatu ezin direnak modu asinkronikoan bideoa ikusi ahal izateko, eta gero gure kide den Txomin ezingo da konektatu beste bilera batean dagoelako. Gure helburua zuen bidaide lanean lehenengo pauso hauetan laguntzea da. Imaginatzen dut jada informazioa izango duzuela, baina bueno, jakin dezazuen aurten digitalki akreditatu behar gara irakasleak, ez? Eta horretarako ikastaro ezberdinak daude martxan. Zuen kasuan daukazue A1 eta A2, bai euskaraz eta baita gaztelaniaz ere. Orduan, bidaide hori zuen irakasleen lana zuzentzea dagokizue. Eta horretarako prestatu du edo antolatu du Elisak formazio hau. Bidali genizuen gai ordenean jasotzen den bezala, Moodle plataforma aurkeztuko dizue, honen itxura, balorazioak nola egin, foroak kudeatu eta bueno, gero egingo dugu pizkat ikastaroaren laburpena. Eta besterik gabe, hitza emango diogu Elisari. Ez da entzuten Elisa, mikroa ez daukazu piztuta. Barkatu, eskerrik asko, esan behar nizuen. Vale. Barkatu, zazinaz eta ja despistatu eginaz. Jarri dizuet, hau ikastaro emoteko, oinarri moduen, ikastaro bat Moodlean ikastaro bat prestatu dugu, eta ikastaro horren helbidea jarri dizuet ointxe bertan txatean. Baita, ikusiko duzue, izartzeko pasahitza. Bale, segundu bat, ezin datoren idatzi, momentu bat. Bale, eta orduen, eta horrekin, sar zaitezkete, hala ere, orain dana jarri behar dut martxan, bale? Eta segun nagoen idazten, txikitingo dut txata, bestela me voy a volver loka. Bale, txatean idazten dozuenean nagertzen zaiten ezua. Uste dut ikusten duzuela, ez da, ja, jartzen da IKDG, erabilaren informazioa, hori da ikusten duzuena? Egin baietz buruarekin, Bai. Eskerrik asko. Badakizu, honetan inoiz eta jakitenea ondo zauden erakusten, ala ez. Hau da sartzeko, matrikulatzeko ikastaro honetan, nahi baduzue sartu. Moodlegune urdinean, ni pasatu dizuet ointxe bertan helbidea txatean, eta hau da ikastaro ikusteko pasahitza. Sartzen bazarete, horrelako gauza bat ikusiko duzue, bale? Eta jartzen da, IKDG erabilaren formazioa ikastetxe publikoen bidaide eta mentorentzat. Dakidanez, bidaide askok FPko edo teknikarien lanak zuzenduko dituzuen, baloratuko dituzuen bidaide askok, beba izadete beste irakasle itzutuetan eta DBH-ko ikastetxetan dauden ikasleekin irakasleak baloratzen. Baina, ikastaro dana egin behar dugu bardin, ze egongo dira pertsona batzuk ezberdinak direla eta ikusi behar dute Moodlearen erabilera. Hala ere, esatea, ikastaroa egingo duzuen ikastaroa, ikasleek egingo duten ikastaroa ez dela publikan normalian ikusi dan bardina. Ikusi baduzu ella, zeitzura daukan, gero erakutsiko dizuet. Momentu bat, segundu bat. Ikusten baduzue, barkatu ze jarri dut, baina nola arazoak eukin ditudan momentu baten ordenagailuarekin,
itxura ezberdina da, bale? Publikoan dagoen itxura honekin ezberdina da. Orduan, honi buruz ere hitz egingo dugu ikastaroan zehar. Guzti hori esan da, jadanak zaudetela barruan, amendeko zue, ze edukiak edo, nereak esan bezala, ze... Barkatu, ezin dugu sartu. Pasaitza Ez da egokia. Pasaitza esaten dutela ona. Gauzatxo bat, joan zara astirago mesedez, eske oso askaretan. Bai, eske horreinik gauza itzi bakarrezan sarrera moduen horregatik hazinaz adintzu esaten, bale? Baina, begiratuko dut segundu baten, aber zergaitik ezaizuen funtzionatzen sarrera hori, baina, atxo funtzionatzen zuen, hasi que suposatzen dut gaur ere funtzionatuko duela. Begiratzera noa, mesedez, segundu bat, emaidazue segundutxu bat, ikusteko, bale. Progatu orain, mesedez. Eskatu egin dut, bada espadan. Zehatxo... Progatu eta zaidazue. Baten bat sartu da? Barkatu baten batek esan dizeo zer. Sartu zarete? Lortu duzue? Orain bai. Sartu naiz, baina idatzi izan behar dut. Ikatzen badut ez da ibiltzen. Bai, niri berdin. Ez da, zer zaten duzuen, zer? Bai, parkatu. Parkatu, niri momentu baten pantalla joan egin jata, eta ezer entzun barik geratu naz. Esan aldozun sartu behar garen edo, errepikatu bai, txatean, oso ondo. Txatean jarri dizuet Moodle ikastaroaren helbidea, bale? Txatean idatzi dut. Eta da, Moodlegune urdinean, Moodlegune urdinean zuek sartu behar zarete zuen helbide eta pasaitzarekin, bai? Baina gero, hor, ikastaroan sartzeko jarri dizuet pasaitz bat, eta pasaitza amendu zue, eta da, lanbide heziketa bidaide. Ez da bat ere zaila goratzeko, baina lanbide heziketa. Barkatu? Barkatu? Entzuto bat ditzegiten. Gonbidatuen sarbidea. Horretan, Moodleen gonbidatuen sarbide eta pasaitza lanbide heziketa bidaide dana txikiz esan hasi L mayúsculas, H mayúsculas, B mayúsculas. Hitz bakoitza mayúsculas hasita. Vale, eskerrik asko. Vale, zagatik. Danak zaudete edo barruan edo gitzien ez dakizu ezeban sartu? Nork esan du ezetz, mesedez? Ainoa? Eider. Eider, esan. Eskerrik asko. Barkatu Eider, ez dizut entzuten? Entzuten da? Bai, orain bai esan. Moodlean nau ni. Idatzi txatean, mesedez, ez dizut, nek itzien ez dizut ez entzuten. Vale, ya está, ¿qué pasa, José? Chatean idatzi, galdera, eta nizera te pones erantzute, ¿vale? Ah, bueno, eso por Vale, ya, supuesto. entonces hay que... Eta besteok mikrofonoa itzalit. Vale. Bueno, jarraitzen dut, bale? Bai, jendea badago sartzen ja, batzu. Vale, horrelako arazorik baduzu txatean idatzi eta Jose Luis eta Jose Marik lagunduko dizuete zuzenean horretan sartzen eta horretarako daude ere. Vale? Venga, jarraituko dugu orduen ikastaro. Saiatuko nazastiro joate. Ikusten badozue, hemen daukagu ikastaro. Eta ikastaro honetan, ikusi dugu sarreran, zer egingo dugu, vale? Hau da, ikusiko dugun, esan dizuedan bezala, zuetariko askok ja ikusi duzue honelako ikastaro bat, edo moduko aukin zenuten aurretik, baina badazpadan guztiz errepikatu behar da. Apurtzu bet aldatu dut, itxura, baina guztiz aldatu da. Orduen, hasiko gara lehenengo badazpadan ez duzuen ezagutzen zer dan Moodlegunea eta nun dauden gauzak. Nik esaten dudan dana, guztia, dago ikastaroan sartuta. Ikusten baduzuen, nik justu ikastaroa jarraitzen dut. Osa, nik azaltuko ditudan gauza guztiak daude azalduta, alditudan, saiatu naz azalpen luzak emoten, baina, hori eukingo dituzue guztiak. Orduen, barkatu, zerain, esan dut eta gero galdu ignaz.
Ikastaren maigainikoa. Orduan, hasiko gara lehenengo ikusten, ze itxura daukan Moodle batek. Moodle batek beti dauzka atal berdinak, bale? Alde batien, goiko partien, hemen egongo da, zenbat dauden sartuta eta horrelakoak. Goian, honekin, txiki honekin, txikitu eta onditu egiten dugu gure pantalla. Osea, pantalla bera ez ikusi. Hemen klikatzen badut, ataratzen dut menua. Eta ez badut, eta kentzen baten badut berriro, txikitu egiten da. Orduen horrela, pantalla gehiago daukat zuei erakusteko. Jarraitzen badugu hemen goitik, ikusiko dugu, hemen mundutsuko bola baten dagoen lekuan dauzela hizkuntza. Klikatzen badut hizkuntzetan, aukeratu ahaldot, euskara, gaztelera edo ingelesan nahi baduzue. Ez du ikastaroa itzultzen. Behin eta berri esaten dugu gauza bera, baina ikastaroa ez da itzultzen. Hitzak euskaraz dauz idatzita eta euskaraz jarraituko dute. Baina aldatzen gana da, ikusten baduzu hemen jartzen dago area personal, mis kursos, emoten badut euskaraz, jarriko dago aginte panelan nire ikastaroak, bale? Baina barruko hitzak euskaraz daudenez idatzita euskaraz jarraituko dute. Baina, horrela, basuek nahi baduzue gazteleraz mugitu alzaitezkete. Gero, hemen dekogu kanpaiatxo bat, eta mezuak botatzeko edo jasotzeko lekua. Guk klikatu ezkero mezuetan, ikusten dugu ea mezurik jaso ditugun, eta baita guk ere idatzi aldoguz. Horiek pertsonakuek dira, bale? Nik klikatzen dut mezuaren gainean, eta hemen daukat pertsona honen mezua. Ikusten dut, klikatzen dut bere izena gainean, eta irekiko zait mezua. Nahi badot hau, pantalla hau erditik kendu, moten diot izari. Edo bokadilloari berriro. Bokadilloari emonezkero, nahi badiot erantzun pertsona bateri, klikatzen dut pertsona horren gainean, eta pertsona horren gainean, hemen behien agertuko zait edo zintzatan moduen, baser nahi diodan idatzi, eta jazta, atxat baten moduen. Zuzenean da, bera jasotzen dut mesua, ni jasotzen dut mesua. Pertsonaz bakarkakoa. Normalean, ez beti, baina normalean, e-mailen jasotzen duzue mezu bat esanez, hemen dagoela mezu bat. Baina hala ere, ez baduzue jasotzen mezu hori, ikusiko duzu hemen buletatxo bat. WhatsAppen moduen, buletatxo gorri bat urtetzen da hemen, esanez mezu bat duzuela. Sartzen zareten bakoitzean ikastaroan, Moodle gunean, Moodle gune berdean, zuen kasuan, sartzen zareten bakoitzean, hemen ikusiko duzue zenbat mezu dituzuen. Klikatu ezkero, hemen azpian agertuko dira, eta irakurtzen dituzue, eta jazta. Azkenik, hemen goian ikusita, dago gure argazkia, gomendatzen dizuela argazkia jartzea, eta argazki horren barru, eta argazkiaz gain, profilaren datuak eukingo dituzue. Behar izan ezkero, zer aldatu. Zuen profilaren daturen bat, gehien bat argazkia sartu, bale? Hor, profilan emoten duzuen, eta argazkia sartu ahal izango duzuen. Eskerraldien hemen, interesatzen zaizkion gauza importanteenak dira, partaideak, ze partaide dauden eukinezkero. Ze partaide dauden gure ikastaroan apuntauta, baina egia esan da zuek bidaide moduen eta zuzintzaile moduen, zaizue gauzan direk esaten hori, eta kalifikazioak. Eta kalifikazioak bai interesatzen zaizkizuela, bale? Kalifikazioetan sartzen zaretenean, hemen eukingo dituzue, zuen ikasle guztiak eta eurek lortutako emaitzak eta zelan zoazten zuzenketetan. Bueltatzen naz berriro, hemen, bueltatuko naz berriro ikastarora, hemen jarraitzen dugu apurtxu bet beruntz, eta tituluaz aparte, hemen behian dekozue apurren bidea deitzen dana. Mugitzeko Moodleetik erarik errezena. Segun non sartzen zareten, bidea luzeagoa edo laburragoa da. Eta zuzenean klikatu ezkero, bueltatzen zarete leku batera edo bestera. Da, mugitzeko erarik errezena. Saiatu ez erabiltzen hemen goian dagoen gezi hau. Normalean, arazpak ez, baina ez da oso egokia, bale? Erabili behar duzue, erabilia behar izango zenuketen hemen dagoen apurren bidea. Mikrofonaren bat piztute da gortik? Ondo, guzti hori ikusiko dugu, justo, zuek balidatuko duzuen ikastaroa. Eta balidatuko duzuen ikastaro hori, eta holan, bai bidaide berriak, bai aurretik aurreko ikastaroa zuzendu duzuen, baloratu duzuen bidaideek ikustezake zuenez, hau ezberdine da. Eta orduen ikusiko dugu zertan ezberdintzen den bestearekin. Alde batetik, hau da ikastaroaren itxura. Ikastaroaren itxuran, hemen goian, eukingo ditugu beti agerian dauden
gauzatxoak. Horretan gehien bat albisteak eta foro teknikoa. Baita kit digitala, gogoratu kit digitalaren bidez aplikazio pilo bat ikusten ditugula, gero ikusiko dugu ondo, bale? Eta gero hemen azpian daude moduluak, egin beharreko modulu guztiak. Ikusten badozu dekogu, bigarren gaian, modulu bakoitzean zer aurkituko duzuen. Edozein moduluan sartuta, bale? Alde batetik okingo duzue modulu horretako foroa. Hauze da, modulu horretako foroa, zuzenean, modulu honi buruzko galderak egiteko. Gero, dekozue, aurre ezagutzetako galdetegi bat. Bai? Modulu bakoitzean, bere moduluaren aurre ezagutzaren galdetegia. Azpian, bideopilulak, non egongo den gaiari buruzko informazioa. Baita ere... Barkatu, baina eske ni behar dut astiro joatea, ze azkenean non kokatzen diren gauzak guk ez dakigu non dauden, orduan mesedez joan zaitez astirago eta ze nik galduta nago. Ez dakite besteak, baina ni galduta nago. Barkatu. Bai, arazoari gabe, baina gehien bat, bueno, niko kontatzen dizu edana, bale? Baina kontatzen dudan guzti hau, badaukazue hor, oza, hauze zuentza da, eta informazio hau dago, eta zue kontsutatu aldozu edozein momentutan, Ikusten badozu, nik nago ikastaroan bertan, eta nau jarraitzen, hemen jartzen duen guztia. Azalpen batzuk, egia esan da, igual, momentu bat barkatu. Barkatu, sartu zaizkit pertsona batzuk hemen, eta hasi dira hitz egiten. eta izildu behar izan dute mikrofona. Ondo, esaten dizudana. Hemen daude, hemen dago zuen ikastaroa, bale, nik esaten dudan guztia, hemen dago azalpena eta argazkiak eta guztia dituzue, bale? Nik azalpenak emoten doaz. Baina nik azaldu dudan guztiak gero daukazue hemen ere idatzita. Orduen, ni saiatuko naiz astiroago joeten, baina egia esan da, gero kontsultatu aldozu eta lasaitasunez ikusi, horretarako eginda dago ikastaroa, gero zuek jarraipena egiteko eta urtetzen zaizkizuen zalantza guzti horiek berriro ikusteko. Kontua da niri ez zaita agertzen hainbat pestainak esan nahi dut. Ni sartzen naiz eta ja ez dakit non dauen, ez dakit. Niri agertzen zait, kurtsoa, ez kurtso berri hau. Ez, baina modelgune urdinean. Bai, modelgune urdinean aldatzen bazara, baina nola joan alnaiz. Jarri dizuet... Bai, estekaren bidez, ukitzen baduzu edo non, gero joaten da eta nik ez dakit berriro bueltatzen. Bale. Baina ikastaro ikusten duzu? Nik ikusten dudana da, berdea, baina ikusi dut urdina, ukitu dut ez dakit non, eta orain ez naiz. Sartu berriro, begira, ikusten duzu hemen goian dauzela pestainita batzuk? Bai, Emon Plusari eta hortze jarri elbidea, modelgune urdinaren elbidea, nik emon dizudan atzatean. Eta orduen mugitu ahal izango zara, ikusten badozu nik hemen mugitzen naz. Modelgune urdinatik, modelgune berdera, dauzkat biak irekita. Orduen jarri beharrean bata bestearen gainen irekitzen dozuz bi, eta holan mugitu alzara ikastaro batetik bestera. Bale. Saiatu, Bai, saiatu naiz, hemen nago. Eta orain? Orain, zaudela ikastaro urdinean, modelgune urdinean. Eta agertzen da, sekziones del curso, general, sarrera, atasen validazioa, foroak, ikastaroak, eta FAK. Bai. Eta dago... Eta horren barruan... Dago, página principal, cursos, modelo eskuntza, zaki zer. Vale. Gero, avisos. Ikastaroen elbideak kudeak buruzko galderak. Bai. Eta hemen ez dago zer. Sartu zara txatean dagoen esteka erabiliz? Bai, sartu naiz. Eta pasaitza sartu duzu? Bai, sartu dut pasaitza, bai. Gonbidatuen sarbidea jartzen den erosoan, jarri duzu pasaitza? Bai, hori da. Bueno, ni sartu naiz horrela ondo, eta jendea sartzen ari da, ez dakit arazoa zein izango den, beretan. Jose Luis edo Jose Mari, nahi badozue, berarekin beste moleko baten sartu momentu baten, eta irakusteko pantalla eta egiteko, eta
Horrela jarraitu aldugu? Bale, momentu batean, bai. A ber, pensatuko dut nik. Idatzi etxatean zure elbidea, zure korreo bat. Idatzi etxatean. Eta bidaliko dizu gonbidapen bat egiteko konferentzia bat aparte biok. Bai? Barkatu besteak, ointxe jarriko gara danok horretan, baina egia da, ez badozu ikusten oso zaila da jarraitza, galdu egit, osea, normala da galtzea, vamos. Orduen... Jarraitu, Elisa, egingo dut nik gauza bat, venga, jarriko dut bideo bat hori ikusteko nola saltzen den, eta jarriko dut hemen txatean, bale? Momentu batean, venga. Bale, ados. Besteok, ondo sartu zaret eta ikusten duzu. Egia da, baten batek ez badu ikusten edo galduta baldin badago esan behar duela, ez? Bestela ikastaro ez du sortarako balio. Ikastaroa balio behar du, danok joeteko aurrera, eta danok ikusteko. Ondo, barkat, bai? Nik nahiago dute sartzea, nahiago dut zure azalpena jarraitzea, eta gero sartzen naiz eta ez dut uste galduko naizenik. Bale, horrela orduen oso ondo ere. Osea, berez, esaten dizuet eta errepikatzen dizuet guzti hau zuen eskura dago, azalpenak eta azalpen guztietan jarri ditut mezuak eta dana, gitxi gora bera, niri entzun ostean, jarraitzeko, bale? Hor jartzen duen guztia, zuen kabuz. Baina, ulertzen dut, baten bate galduta sentitzen badala, hobeto dala, astea ondo. Ondo va. Barcatu. A ver, yo cuando entro en el azul, sí que entro con el enlace, pero luego en la parte de arriba a la derecha pone acceder y yo no sé, intento con mis contraseñas y no puedo. Si meto la de la mi etiqueta Bidaide, pero no sé cuál es el usuario para entrar con esa. Es. En acceder sartu behar zara tienes que entrar con zure erabiltzaileekin sartu behar zara. Pues no me lo reconoce. Tu usuario y contraseña del Moodlegune azul. ¿Y cuál es? Sí. Probablemente tu carnet y la contraseña la que hayas puesto cuando sea. Nik hori ez dakit. Amen, o sea, sartu horretan zuk, cuando entras en el Moodlegune verde, sí. Entras con seguramente tu carnet sin letra y debajo una contraseña, ¿no? Con la letra minúscula y una contraseña que he puesto yo, sí. Eso es, bien. Pues lo mismo en el Moodlegune azul tendrás también yo es que no sé cuál es tu usuario y tu contraseña. Eso te podrá ayudar José Mari, por ejemplo, y... Bueno. Iciar Ibáñez Sánchez. Iciar con C, Ibáñez Sánchez. Iciar con C de casa. Vale, eskerrik asko. No puedes entrar desde ahí. Vale, hori horretan jarraituko dugu hemen. Ja, bueltatzen naiz nik. Ona, vale, jarraituko dugu ikastarekin. Gehiago, zalantza gehiago, bestela hori gauza horiek, zatean jartzen badozue, Jose Mari eta Jose Luis dauzo horralkite. Zuei laguntzeko eta esateko zelan, edo ezin bada, ikastaroren amaieran, azalpenak jarraitu, aldo zuen moduen, eta gero, ikastaroren amaieran, saiatuko gara horrelako arazoa konpontzen. Ados? Venga, jarraituko dugu. Ondo. Hemendik jarraitzen dugu. Hemen daukagu hori, esan dizuet, zuen hemen, berdean, bale, goikaldean dekozue. Beti eukingo dozue informazio batzuk, albisteak, bale, eta kit digitala. Kit digitalean ikusten dana beti dira aplikazio pilo bat, oso erabilgarriak danak. Orduen, segun zer behar duzuen egin, hori da zuen ikaslei esateko ere, segun zer behar duzuen egin, hemen daude aplikazio pilo bat. Adibidez, iduaren ariketak egin behar ditu dela, eta behar dut irisgarritasuneko baliabideren bat. Bueno, begira, irisgarritasunon barruan dekoguz, hainbeste, azpititula jartzeko, itzultzeko, ez dakzer, eta hemen daude aplikazio oso interesgarriak. Baita gainera jarri dizkigute, kit digitaleko taldekoak, jarri dizkigute pistak emoteko emotikono batzuk. Erlojutsua ikusten dugunean, erloju bat da denbora gitxi, erloju bi, ez dut dela hola, erloju bat denbora gitxi, erloju bi denbora gehiago, bale? Aurpegian, bueno, segun ze
zer den, mundutsua jartzen danien, izaten da lotura badala, eta emotikonoak jarri dizkigute errazteko zelan topatu informazioa, bale? Eki digital horretan, dekozu espila bat. Baita ere, sosekoa oso ondo dago, ze kontatzen dizuete zelan erabili iaia gauza, ikastaro honekin lotuta dozen iaia gauza guztiak. Ondo, hori alde batetik. Eta gero, hemen behien ditugu moduluak. Modulu baten sartzen garenean, zer aurkituko dugu? Goikoaldean, hasiko naiz berriro, foro modulu horrekin lotuta dauden galderak erantzuteko. Bigarrenean zer aurkituko dugu? Modulu guztiak itxura berdina daukate. Bigarrenean aurkituko dugu aurrezagutzaren testa. Egiten dugu, gero dekoguz bideopilula batzuk non gaia kontatuko diguten. Bideopilulak ikusustean, baita ere daukagu, hauze, bideopilula hauek aurkezpen baten oinarrituta daude. Hemen azpian aurkituko duzue aurkezpen osoa. Eta aurkezpen osoa irakurri ostean, baita bideoak ikusi ostean, eukingo duzue berriro ere test bat ikusteko ea zenbat ezagutu edo barneratu duzuen informazio berri guzti honekin. Batek mikrofonoa irekita dauka, bale? Orduen, horretaz aparte, bigarren moduluan adibidez, horregatik hartu dut bigarren modulua adibide moduan, bigarren moduluan eskatzen da foroan ekarpen bat egitea. Orduen, hemen dago ekarpen hori egiteko lekua eta zuek, bidaidek, zuzentzaile moduen, horko interbentzioak irakurri eta baloratu behar izango dituzue. Gero ikusiko dago zelan egiten den balorazio hori. Oso erreza da, arduratu. Gainera, saiatu gara, alik eta errezen jartzen, eta gainera oso ondo nartute dago irakasleen artien ikasle, kasu honetan. Artien gustatzen zaie gure balorazioak hor ikustea, ikusiko duzue. Eta gero, amaieran ditugu atazak, segun sei bilbidekoak, badaude ataza bat, ataza bi, eta azkenean material osagarriak, gehiago jakiteko. Ataza baten sartzen garenean, edozein atazan sartzen garenean, alde batetik teko esan dizuedana dela apurren bidea. Apurren bidea dago hemen goian eta esaten digu non gauden. Kasu honetan A2 ibilbideko bi bat atazean. Oso txiki ikusten duzue, baina nik irakurtzen dizu. Eta hortze egongo banitz, adibidez hemen jartzen naz, nau egingo dotolan, sartzen naz hemen, eta hau da ariketa. Eta hemen ikusten badozue, azpian jartzen naizen bakoitzean, azpimarratu egiten da. Hau da, nik nahi badot, A bat bilbidetik, bi bat atazatik. Ikastarora zuzenean, klikatzen dut hemen, eta ja gertzen naiz ikastaroan. Ze gertatzen da egiten badau gauza bera, atzerako geziak emoten. Atzerako geziak emoten egiten badot, joaten naiz lehenengo atzera, gero atzera, dana da. Orduen, hoberena zer izeten da, mugitzea apurren bide horretatik. Gero, zer eukingo dugu? Baita ere, hemen azpian dago atazaren deskribapena, zer egin behar den. Saiatu gara, ahalik eta azalpen gehien jartzen zer egin behar den horrekin. Azpian adibideak dituzue. Zer, eta adibide batzuk erabilerari buruz. Baita gero, azpiago daude zelan egin entregak. Zuen ikaslei, esan behar ikasle gogoratu, zuen ikasleak ikastetxeko irakasleak dira. Hemen dago jarrita, itxezit, zelan pausuak jarraitu eskero, zelan egin behar den bidalketa bat. Eta bueltatuko nazonaz, dago markatuta karratuen bidez, hemen ikus dezakezuen zuen ikastetxea. Hemen aukeratu behar dozue, klikatzen dozue hemen, eta aukeratzen dozue zuen ikastetxea. Eta horrela zuen ikastetxeko ikasleak bakarrik ikusiko dituzue. Ikusten badozu hemen jartzen dut, partaide guztiak. Hau da, gaztelerazko A1 ibilbidekoa, oso ikasle gitxi dauz, honetan. Gehienetan daude 20.000 eta holan, baina hemen oso gitxi daude. Gazteleraz eta gainera A1 ibilbidean, oso gitxi. Hemen daude partaide guztiak. Baina nik aukeratzen badut bakarrik, nire ikastetxekoak aukeratzen baditut bakarrik, ikusiko dut partaide bakarra daukadala A1 ibilbidean ikasle batekoa eta ea zerbait entregatu didan edo ez. Hor arte, ondo. Hemen ikusten dugu datuak eta hemen gure ikastetxea. Eta gero, zuzenketekin hasteko,
hemen dagoen botoi gris honi emotea, da nik gomendatzen dizuedana. Ariketa bakoitzea. Bueltatzen gara ikastaroa. Orain, atasen zuzenketarekin, hasiko gara. Ikusi dugu, 6 txura daukan ikastaro berria. Atasen balorazioa egiteko. Atasen balorazioa, dana esaten dizuet, gauz, besti bezala, dana jarri dizuet, aurkezpenen bidez, ez galtzeko, izeteko danak bardina, arazorik gabe ibiltzeko eta dana. Zer egiten dugu? Aukeratzen dugu, ze atasa nahi dugun zuzendu, eta atasa hori zuzentzeko, emoten diogu, ikusi danak edo ver todos los envíos, segun gaztelerazko, euskarazko bertsioa duzuen. Horren barruan zaudetela, emoten diogu, kalifikazioa deitzen den botoiari. Orain erakutsiko dizuet martxan, praktikan. Kalifikazioa botoiari emongo diogu. Eta sartuko gara kalifikatzen. Nahi badugu bakarrik ikustea batzuk, orain esango dizuet hori. Era errezena hori da, kalifikazioa emoten duzu. Eta kalifikazioan emoten duzunean, hemen urtetzen zaizu, urtengo zaizkizu baloratzeko errubrikako eremuak, eta orduen guk bai edo ez, betetzen duen edo ez duen betetzen, klikatu behar dugu. Klikatzerakoan, nota bat agertuko da, hemen azpian, gorde eta punto. Gomendagarria feedback bat jartzea, hau da, azaltzea pertsona horri, esatea pertsona horri zerbait egin duen lanari buruz, zedanoi gustatzen zaigu, irakurtzea, zeo zer. Baina feedbackak, zelan egin feedbackak eta zer jarri feedbacketan, zureta moduko zeo zer dugu, hori erabili aldozue, edo bestela, zuen kabuz idatzi aldozue, nahi dozuen esaldia edo azalpena pertsona honen lana baloratzeko. Bale? Orain ikusiko dugu, guzti hau, esaten dizudala daukagula hor idatzita, bale? Ikusiko dugu ikastaroan bertan. Onarte, gaude, moduluan. Moduluan aukeratzen dugu atasa, adibidez, bigarren hau. Hartzen dut, hau da, justo barkatu, hau da foroen, hori gero ikusiko dugu, ze nahi dut, hauz. Baten gara atasara. Sartuko naz baten ikasle gehiago dauzela, ze hemen abati bilbidea eta gazteleraz oso ikasle gitzi daude, eta posible da utxik agertzea erdiak. Orduen mesede sartuko naz beste baten, zer da, 30, izango da, 30. Espero dut. Bai, kasualidade, bai gazteleraz. Barkatu, ez. Momentu bat, hemen. Ez, jolin. Barkatu ze, ez dakit zein euskerazkoa. Hemen, begira. Abi ibilbideko euskaraz, ezke hor, ikasle gehiago kingo ditugu. Adibideak ikusteko errezago ikusiko duzu. Sartzen gara moduluan. Aukeratzen dugu atasa. Eta atasa horretan, ikusi, dekoguz 206 pertsona apuntauta, eta 83 pertsonak ja bidali dute lana. Baina, nik danak ez ditut zuzendu behar, zuek bidali moduen, ez dozu ez danak baloratu behar. Zeintzuk baloratu behar dituzu zuen ikastetxekoak. Adibidez, IES Eibar, esatearren zehoz. Bale? IES Eibarren dago pertsona bat eta ez du ezer entregatu, base ondo. A ber, begira hemen. Dekoguz, 18 partaide, iestara hobein, eta horko bidaidek, hortxe dauka. Partaideak 18, eta bidali dituzte 8 lan. Nola, mengo bidaide, eta hortxe, zenbat faltatzen zaizkit orain dikalifikatzeko 8, normala, ze gaur ikusten dozu zelan egiten diren zuzenketak, eta bihartik aurrera hasiko zarete benetan zuzenketak egiten. Hemen gaudela, emoten diogu ikusi bidalketa guztiak. Bi aukera dituzue. Hortik esango dizuete, kalifikazioa emon eskero, sartzen zarela kalifikazioetan. Baina, esango dizuet zergaitik, ikusten badituzue bidalketa guztiak, zuzenketa errezago egingo zaizuen. Sartuko naz honetan. Ikusi bidalketa guztiak. Hemen daude bidalketa guztiak. Baina zer gertatzen da hemen? Hemen filtroak ditugula. Bestean sartzen bagara, kalifikazioa ikusten badugu, hemen ez daude filtrorik. Zuzenean lehenengoak, zerrendan dagoen lehenengoaren lana urtetzen zait. Baina nik nahi dut aukeratu filtroen bidez. Zergaitik nahi dut aukeratu. Alde batetik, esan dezakedalako nahi ditu dela ikusi zerrenda honetan bakarrik lana bidali didatenak. Ze guzti hauek ez dutela lanik bidali, hor konpon, eure jakingo duten, noiz bidaltzen duten edo ez, baina nik bidaide moduen egin behar duena da kalifikatu bidali dituztenak. Horretarako, hemen iragazkia jartzen duen lekuan, aukeratzen dut bidalita daudenak.
Aukeratzen dut bidalita daudenak eta hemen ditut bidalitako guztiak. Zuzenketa asko egin dituzuela eta ja bakarrik geratzen da kolgau bat, igual beranduago bidali dela edo zeo zer, hartu beharrean bidalita dauzenak, aukeratzen dut kalifikazioa behar dituztenak. Orduen, kalifikatuta ditudanak ja desagertu egingo zaizki zerrenda honetatik, ikasleek ez dira desagertzen, da filtro bat. Orduen, hemen agertuko zaizkit bakarrik kalifikazioa behar dituzten ikasleek. Eta errezago, ja, hauei bai, ja badakit hauek direla, kalifikatu barik dauzenak, eta hasiko naz kalifikazioa egiten. Orduen bai, emoten diot kalifikazioari. Bale? Kalifikazioari, emon ostean, zer ezberdintasune dago digikurri ikastaroarekin, kasu honetan. Ikastaro honetan ez dute lan potolo bat igotzen. Igotzen dutena beti da URL bat. Bakarrik hori, eta da portafolio bat. Eta portafolio horretan informazioa gure eskakizunak egongo dira. Orduen, kasu guztietan sartu behar naiz portafolio horretan. Ikasle hau hartuko dugu, eta ikasle honen portafolioan sartzeko bi aukera ditut. Hauze, urdinez agertzen bazait, zuzenean estekatute dago. Baltzaz agertzen bazait, da nik aukeratu egin behar dut. Hau da, bi klik egin behar ditut gainean. Bale? Osa, urdinez badago, emoten diot eskumako botoiari, eta urtengo zait, barkatu okenduko, eta da gerorako, urdinez badago, eskumako botoiari emonda, zaten diot ireki horri berrian. Baltzaz baldin badago, klikatzen dut bi aldiz, eta orduen eskumako botoiarekin esaten diot ireki fitxa berrian. Zergaitik fitxa berrian eta ez ireki lotura. Zergaitik eskumako botoiari emon eta orduen ireki fitxa berrian. Zezaten badut ireki lotura zuzenean, hemen goian Moodletik urtengo da eta sartuko da pertsona honen genialia, edo aurkezpe, portafolioan. Eta zer gertatzen da horretan? Nik zuzendu ostean, ireki beharko dela berriro Moodlea sartzeko nota, rollo bada. Orduen, egiten baduzue ireki fitxa berrian, ikusten duzue zelan alboko pestaina baten ireki zaidan. Irekitzen zaite hemen, sartzen naiz, ikusten dut ikusi beharrekoa, eta bueltatzen naiz berrirore Moodlera, oza, alboko pestainara, joeten naiz, eta klik, markatzen dut, markatu behar dudana, ez dakit, dagoena, nik ikusten dut, eta dagoena markatzen dut. Irakurri, horintza bertan ez dut irakurriko, baina hemen daude guztiak. Orduen, markatzen dudanean dana, joaten naiz, ona, gorde aldaketak jartzen duen lekura, hauze, jakinarazi ikasleari jartzen duen honetan klikatuta egon ezkero, guk, segun emoten diogun gorde aldaketak botoi honi, pertsona horrek jasoko du mezu bat emailean esanez zuzenketa egin diogula. Hau, ez badago markatuta, zinma zuzentzen duzue, eta berak ez du jasoko mezurik, eta orduen sartuko da Moodlean ikusteko. Besterik ez, hori da ezberdintasuna. Orduen, eta emoten baduzue, gorde eta erakutsi hurrengoa, ikasle batzuk ukitzen badituzue hemen, gordeko do lehenengoa eta bigarrena. Hori interesgarria da, hasieran danak zuzendu behar dituzuenean. Gero, ja bakarrik geratzen zaizuenean bat edo bi edo zuzentzeko, orduen egiten dozu gorde, eta zuk bilatzen dozu ikaslea justu behar dozuna. Zuzenean behar dozu. Bueno, hau guztia egin ostean, emoten da gorde ez diot emongo, ze ikasle hau ez dut ikusi lana, ez dakiz zelan egin duen, eta gure gomendioa beti da hemen idaztea zeo zer. Oso ondo, oso txarto edo horrelako zeo zer. Bueno, guzti hori ikusita, gorde emon ostean hemen agertuko zaio nota bat. Eta nota hori zengo da gai edo ez gai, edo osatua edo ez osatua. Segun ze ariketan gauden, osatu hau da, ondo eginda dagoela edo egin barik dagoela. Horrela zuzenketa arruntak. Eta bueltatzen gara, ariketara. Ikastarora barkatu. Hau bitxiko bat. Orduen, horrekin balorazioa arruntak egiten dugu. Ze gertatzen da, sartu badiogu ikasle bati nota eta nahi badiogu aldatu. Ez dago arazorik, berdina sartzen gara eta nota sartuta egongo balitz, zinmaz, jarrita bazegoen horrela dana, ez duelako lanik egin ikasle honek, ja, bidaltzen duenean lana ondo dagoela, edo zuzenketak egin dituenean, edo dana ondo dagoenean. Desde el Moodle verde.
desde que nosotros tenemos. Pero yo ahora mismo no puedo entrar en el verde. No, Barkatu? esa. Itziar? Vale. Jarraitu, Elsa, jarraitu. Bai, barkatu, ez dudan ikusten justo, vale, arazorik gabe. Ondo, hemen gaudela, bai, zuzendu behar dudanean zeo zer, sartzen naiz berriro, eta aldatzen dut nota, emoten diot berriro gorde, eta aldaketa gordeko da. Bale, besterik ez. Dauz bestera asko egiteko, baina da errezena eta utzi dugu erarik errezenean. Ba, erreza edo lan gitxien emoten digun eran, bale? Eta orduen kasu honetan jada egin duenean ondo, ba, ja, iruzkinetan aurretik zenioten jarrita, ba, aldatu behar dozuz daki zer, aldatu behar dozuz daki kuantos, ba, orduen azpian idazten diozu, orain ondo dago, eskerrik asko, zure lanagatik, eta jazta. Eta ja jartzen diozu dana bai, dana eta ja gordetzen dozue, eta geratzen da nota gaindituta. Bale? Zertarako erabili aldozuen iruzkinak hau. Gertatzen da batzutan, gehien bat hasieran, lehenengo selfia zuzentzen du, lehenengo portafolioen lehenengo atala, bai, lehenengo ariketan. Gertatzen da gehien bat, sartzerakoan, ikasle horrek, sartzerakoan, sitean edo genialian, baimenak txarto egotea. Hau da, zuek sartzea honen da ondo dabil, baina sartzean on baiten, eta ireki beharrean sitea hemen urtetzen da moduen, urtetzea horri bat jartzen duela, ezin dut iretsi, baimen askatu behar dozu, edo horrelako zehose. Ba hori gertatzen bada, iruzkinetan jarri aldozue ezin dut ireki, eta jazta. Eta pertsona horri, bai, horien izango dizuet zelan, bidaltzen diozue mezu bat, esanez ezin duzuela ireki, mesedez baimenak ematik. Horien izango dizuet zelan egiten da baimenen kontu hori. Baina, mesedez baimenak emateko. Zergaitik esaten dugu iruzkinetan jartzea. Ba, lehenengo, datarekin gordetzen dalako. Adibidez, nik idazten bagot hemen, bale? Iruzkina egin ondoren, ikusten badozue, eguna eta ordua. Hau da, pertsona horre gero ezin dago izan, zinen sartu eta ni baneukan, eta ez dakizer, ez, hor gordetzen da, ja, egin duzuela. Bale? Eta beste aldetik, ondo datorkizue zuei ere jakiteko zenbat aldiz sartu zareten, eta zenbat aldiz zegoen baimenak emon barik, bale? Orduen, eta gainera mesua ikusten duzuenean iruzkinetan, badakizue zer gertatzen dela lan horrekin, ze bestela behin eta berriro sartzen zarete, ireki ezin duzuen non baite. Bueno, mesuak enduko diot, ze bestela izutu ingo da itziar honek. Bale? Ikusi duzue papelera badagoela, nahi badot kendu iruzkinak kendu aldot. Zelan egiten dut, pertsona honi, bere lanean sartu ondoren ikusten badot ezin dudala ikusi edo ezin dudala ireki. Ba, joaten naz izenaren gainean, klikatzen dut izenaren gainean, eta hemen daukat itziar bastarrikaren lekua. Eta orduen, bidali mesua emoten dut, eta hemen bertan, WhatsAppa izango bazan moduen, esaten diot, mesedez, ezin dut zure lana ikusi, mesuaren kontu bat. Erakutsiko dizuet gero zein dan mesu tipo bat, horrelako mesu bat emoteko, bale? Zuek gero egokitu zuenetara nahi dozuen moduen. Baina, bueno, gehienetan izaten da ezin dut ikusiz, baimenak ez ditu dalako, ikusteko mesedez emaidazuz baimenak. Normalean, nik uste dut 189 pertsona horrek jasotzen duenean mesua, jasotzen duen momentuan bertan, zuzentzen dauela eta bidaltzen dizu bueltan mesu bat esanez ja konpondu dut, eta hori, orduen zuek ja badakizue konpondu duela, eta sartzen zarete berriro ikasle horren lanan, eta punto. Bale? Bueno, hori WhatsAppen bidez, Telegram edo WhatsAppen egiten da moduen, bidaltzeko mesua, ba bidaltzeko mesua. Noa ikastarora, san 30 uste dut? Bale. Jarraitzen gure, ez dut nahi urten gure ikastarotik, gero zuek jarraipena egiteko zuen aldetik nahi duzunean, bale? Ze gertatzen da errubrikekin, bale? Errubrikak daude bai ez jartzeko, bale? Eta baina jartzen duzuenean, esan dizudan bezala lehen, gorde ez baduzue ematen, ez dira gordeko. Duen gorde emon behar duzue eta orduen hemen agertuko zaizue nota. Baita ere, zuzenketak egiterakoan, pasena zuzenketetara, handiago ikusten duzuelako, hartuko dut hau, lehenengoa, lehen zegoena. Ikusten badozue, hemen behean ditugu 3 botoitzu. Bale? Zertarako balio dute? Begira, eskumakoari emoten badiot bakarrik zuzenketarena ikusten dut. Zuen kasuan, ez dutela lana entregatzen, kurridigin lana entregatzen dut, eta ikusi aldozue beste pantailan. Baina hemen zuzenean,
joaten zarete euren URL-era eta ikusten dozue portafolio osoa. Orduen kasu horretan, bakarrik zuzenketako lekuak dituzue, eta hemen gorde aldaketak eta guzti hori duzue. Jartzen badozu erdikoa, alde batean agertzen zaizue bera entregatutako horria edo, eta hemen zuzenketarena. Adibidez, kurridigian, hauze ondo dator, askotan entregatu indute zuzenean dokumentu bat, PDF bat, hemen ikusten dozu zuzenean. Eta, hirugarren kasuan, bakarrik ikusten dozu dokumentua. Eta zuzentzen dozu eta apuntatzen dozu beste momentu baten idazteko dana. Bakarrik, gertatu da, deiak jaso ditugu, nahi barik, zuetariko bidaideren bat, igual emon diola bateri edo besteari, eta deitzea esan ez, desagertu egin zaiz zuzenketako lekua. Jakin ezazuen, hemen azpian dauzela 3 botoitxo, lehenengoan bakarrik zuzenketak, eta bigarrenean, badana batera. Nik normalian bigarrenean aukitzen dut, eta jazta, baina, aukeratu zuek nahi duzuela. Hala ere, hemen daukazue, azalduta, zein dan? Bakarrik zuzenketak, pantaila erdibituta, bakarrik bidalita. Eta hemen, zuzenketako horri aldeetan, hau da PDF-a zuzentzen duzuenean. Eta nola ez duzuen PDF-a zuzenduko, hau salta bingo. PDF-a esan nahi dut, kurridigian adibidez, bidaltzen dituztela dokumentuak PDF-an eskegita, eta loturarekin, eta ezberdin, beste era batera. Nahi badozue begiratu, ze zuen eguneroko bizitzarako zuen ikasleekin Moodleko ikastaroak prestatzen dituzunean oso erabilgarria da, Moodleak emoten dituen aukerak zuzenketak egiteko. Pasatuko, barkatu, orain arte, gelditu ingo nasa apurtxu bet, lan nik ere arnaz hartuko dut. Galderarik, mesedez? Galderarik dituzue, baten bat altzatu dezpuda, begira, hemen dekogu. Miriam Txintxurreta, konta iguzu? Egun hon, Elisa. Kontua da, URL-aren aipatu duzu, eta iruditzen zait argitu beharra dagoela hasieratik eta baita ikaslei ere, URL hori izango dela erabiliko den bakarra, ezta? Esan nahi du, zaitean joango dira beraien lanak jasotzen, eta URL horrekin egingo dute lan guztia. Hori, ez dakit, nintzen, jarrita dago, idatzita dago, edo guk esan behar diegu. Hementxe dago, idatzita. Portafolio digitalen URL-a aurkeztu, eta hemen jartzen du. Danak, jartzen duenean, jarri dago dana super idatzita, zer egin behar dozun, selfiean sartu, eta dana zure portafolioan sartu behar dozula, bale? Eta portafolioan sartu ostean esaten diogu. Gehitu bidalketa botoia sakatu. Online testuaren esparruan zure portafolio digitalen URL-a helbide publikoa itxatzi. Osa dago azalduta itxezit. Zelan egin behar duten eta zelan sartu behar duten. Lehenengoan, igual segertatu zen zaigu, ez bakarrik hemen, beste ikastaro batzuetan, eta lehenengo aldian euren zalantzak eukitzen dituzte, horregatik daukago super azalduta, puntuz, zelan egin behar dan, zelan jarraitu behar dan, igoera hori. Ikusiko duzue, askoz errezau zuzentzen dela eta ikasleintzako askoz errezau dela horrela egitea bidalketak eta zuentzat baloratzaile moduen askoz hobeto eta errezago egiten dela URL-aren bidez, bale? Osak, ikusiko duzue, benetan, nire ustez nahikotxo hobetzen da horrekin. Baina, lehenengo aldian, portafolioa jarri behar dutela ikusgai zuek ikusteko zer egin duten. URL-a itxatzi behar dutela eta batzutan konfunditzen direla eta beste zeo zer itxasten dutela, hori. Lehenengo aldian igual hor dago idatzita dana, ala ere, baina lehenengo aldian igual kontatu behar diezue zeo zer. Laguntzaren barruan, gero jarriko erakutsiko dizuet, amaieran, orain itzezit nagoenez. Amaieran galdera, fak deitzen den galdera, oizko galdera horiek lantzerakoan, jarri dugu zelan egin behar den entrega ikaslei zuzentzeko, emateko hori, zelan egin behar duten, non idatzi behar duten, nondik atara behar duten URL-a eta dana jarri dugu ja fitxa batzuen bidez, bale? Amaieran erakutsiko dizkizuet, erabiltzeko zuek kopia-pega egin eta bidali hori zuen ikaslei arazori gabe. Bale? Amaieran ez badozu argi ukitzen galdetu berriro. Nor dago orain galdera egiteko? Maider? Maiderrek. Bai, mira, ni galdera txoa daukat. A ber, nik uste nahi nahiz guen ikastaroa, eta pixkat nire buruak kokatzeko. Osea, gu guain sartu beha, Moodlegune urdinan, izango litzakena, zuek erabiliko dezuena, gaur, ikastaroko formakuntza emateko, eta aldi berian guk ere eskuragarri
izateko edozein zalantze edo baldin maukau, hoi argibide bezala, gida moduan, ez? Vale. Baina ni gero, nire ikaskidian lanak eta denak zuzentzeko, zein bardet, nire mudelgune berdetik? Berdean, dana berdean. Vale, baina ni berdean guain arte neon, ikasle bezala esango genuke, osea, habilitazioa lortzeko. Baina orain bidaide izango zara eta emango dizute perfil berezi bat eta bidaideen perfila ukingo dozu. Eta bidaiden... Bale, baina ataza berdinak izango dira, lehen okerrez balino, ni más o menos lehenengo biak bainan euskan, eta zu esaten aizanan baita nola zijoan funtzionamentua, Osea, atalez atal, dena esplikatuta, eta eronka eran zeon rubrikar, eta baino lehen bai ematezun pauso guztik. Horo, nik jakin egitena da, osea, nik zuzenketak iteko, sartu behar den ere mudelgune berdetik, eta hor ja nola baitezuek, emango jazuen nola baiteko habilitazioa, jakiteko ze lankide dauzkaten, eta nola intzuzenketak, eta urdina izango litzaken ere gida liburua bezala. Hori da. Berrituta lanakiteko. Hori da, justo, vamos, superondo esan duzu. Vale, perfecto, eta azkenean ere kuadradura egiteko eta ja jakiteko nondik noa, vale, perfecto. Eta gero, edozen gauza beharko banu, pues, Mirian eta aprobetxatuko naiz, nire mentore izango litzakela, ez? Bai, zure mentorei galdetu edo guri zuzenean. Vale, perfecto, vale, pues oso no eskarrik asko, Eskarrik asko. Vale. Venga, beste pertsonaren badago hortik, galderarekin? Miriam berriro? Etxean. Gauzatxo bat nire galdera da, lanbide heziketako irakasleek noiz bukatu behar dute ikastaroa? Hori nik ez dakit. Igual, Ainoa, nik hori ez dakit, nik arduratzen azmu del asunto guztietaz, baina datak, ez dakizkit. Ainoa, behar badazu dakizu? Edo Nerea? Nik esango nuke... Joseba hitz egitera doa. Zure koordinatzaileak esan behar dizula. Bai, Josebak esango du, Ainoa. Nor da nire koordinatzailea? Bueno, zure mentorearen, ez dakit zuzaren mentorea? Ez, nire... Ez, zuitzare bidaidea, baukeko duzu mentorea eta mentore horrek dauzka koordinatzaile batzuk. Direla Joseba Sagra eta Victor, eta beraieko hain Josebak hitz egin behar du, así que Josebak esango dizu. Bai, ez dakit zuek gaur kronograma, badago kronograma bat aurre ikusita, ez dakit hori gaur aurkezteko asmoa dozuen. Ez genuen jarri behar, ze zuek, suposatu izen dugu zuek bidali egin diezuela zuen bidaidei edo, ez dakit. Ez dugu sartu, ez? Ez bidaidei, ez. Guk partekatu dugu kronograma hori gure mentoreekin, hori bai. Mentoreekin, bai. Bai, orduan nahi badozu erakutsi dezakegu gero kronograma hori. Bueno, printzipioz ikastaroa irekita mantenduko da uztailaren 3 arte. Hori da aurre ikusi den data, bai? Bale, kontua da ez, uztailaren 3an ja oporten gaude. Bai. Badakit, baina gero beste gauza bada ikastaroa moduluak eurak noiz izten diren, eta beste gauza bada zuzenketena, eta zuzenketak printzipioz aurre ikusten dira prozesuan zehar, baina baita irailean, bai? Hau da, datorren ikasturte hasieran ere epe bat kontenplatzen da zuzenketak egiteko, eta baita ere azkenengo tramite ofizialak eta bukatzeko. Guz, 3an ja, izten da, eta hasi behar gara, ja, irailean berriro. Bai, printzipioz hori da, osea, ez da kontemplatzen zuek uztailean etxetik zuzenketak egiten egotea. Ez da hori. Baina ziurazki data horretarako ukiko dozu, ja, dana, geratuko zaizkizu 3-4 ikasle. Ze gehienan... Bueno, edo ez dakigu. Bueno, bai, baina, bueno. Ez dakit momentua dan orain, baina nahi badozue gero aurrerago saio bukaeran edo aurkeztu dezakegu kronograma hori, bale? Bale. Zeuek esan, bale? Gauzatxo bat, askotan gertatzen da, nik ikusitakoa, ez dagoela azaltzen dena eta adibidea, askotan ez dago oso ondo esplikatuta. Zan nahi dut, ez dakizuz, adibidez, 6. moduluan,
egin behar duzu taula bat, ez dakiz zer. Eta gero zer agertzen da, adibidean, una situación de aprendizaje, ez dakit zergatik, baina horre rubrikan ez da agertzen, baina egin behar duzu ez dakiz zer. Galdera horiek nori egin behar diogu. Barkatu, ez dugu ulertu igual galdera, Bueno, esango diote erderaz. Adibidez, en el módulo 6 lo que ocurre es lo siguiente. Tenemos, la rúbrica y en lo que pide el módulo es realizar una tabla con una serie de, pues con diferentes, con las competencias de los alumnados, qué ejercicios vamos a hacer, ¿Vale? Y luego nos pide un formulario, pero en el ejemplo que colgáis aparece una situación de aprendizaje en la que pinchas que no sabemos de dónde viene, por ejemplo, y si tenemos que hacer eso o no. Ese tipo de preguntas, eso es cuando llegue el momento de... Porque es que ahora mismo, así, con el curso... Si la cosa es a quién le podemos hacer esas preguntas, porque a lo largo del curso van a aparecer y quién va a ser la persona encargada de darnos respuesta a todas esas cosas. Por lo pronto a tu mentor, y nosotros no sabemos tampoco quién es la arduradura de estos cursos. Entonces, cuando esté... ¿Cómo es posible? No, a ver, no, espera. Sí. Se supone que esto, vosotros al ser de la pública, los coordinadores serían Joseba, Sagra y Víctor, pero es verdad que este curso ha sido como un poco parecido al que hemos hecho con el de Itunpekoak. Entonces, si tenéis alguna duda y vuestro mentor no sabe contestaros, Nerea y a mí no nos importará que nos mandéis un email y nosotros con el equipo, que somos al final los que hemos creado el curso, os podremos contestar preguntas de este tipo. ¿Vale? Perdona, Ainhoa. Una cosa, Barkatu, usted, amaituko os pondremos al final alguna manera de contactar con quién y de qué manera. Lo vamos a poner al final de este mismo curso. Si al final del todo, en el curso, al final del todo os pondremos un sitio donde mandar las preguntas, ¿vale? Porque con el de Itunpekoak lo hemos hecho y nosotros encaminamos esas preguntas y les damos la salida que creemos oportuna en cada momento. No te preocupes que pondremos algo ahí, ¿vale? Bien, por favor, yo soy mentora y me gustaría que por favor no nos incluyáis hasta que no esté definido cuál es nuestro papel en todo esto. Porque ya de entrada estáis poniéndonos a nosotros como intermediarios cuando no tenemos información directa de si somos o no, ¿vale? Sin más. Bueno, pues te pido disculpas, pero bueno, pues esto lo habláis con vuestros coordinadores y ya está. Nosotros en realidad hemos venido a daros la formación. Elisa os quiere dar eso, entonces esas preguntas se las hacéis a ellos, ¿vale? Y te pido disculpas. Vale, nosotros estamos dispuestos a ayudaros en lo que queráis, pero realmente intentaremos dar la formación esta y sí es cierto que os intentaremos poner una vía de comunicación para que podáis presentar vuestras dudas y todo, y hasta ahí, porque es que es como que somos de otro apartado, ¿vale? Muchas gracias. ¿Más preguntas de Galdera Guello, Barkatu? ¿Bai? Ainhoa Iribar? Esan? Entzuten zait? Orain bai. Bale, nirea marren hildo beretik. Aizatea aipatzen mentoreak, gu mentorea gara, nik ezate dizuet gaur hemen nagola motu propio, bai? Ez gaude behartuta hemen egotera gaur. Gaur gaude hemen badespada entzuteko eta besterik gabe informazio eukitzeko, eta bapatean aizaret ezaten zalantzak guri, guk formaziorik ez dugu jaso, guk ez daukagu ez errestrarik, nola zalantzak guri? Barkatu. Barkamen askatu dizuegu, mea culpa, benetan guk erantzun dugu, guk uste genuelako hori zala bidea, guk beste departamentu batean gaude, osatzen guk beste hildo batetik guaz, guk beste modu batera funtzionatzera gara, horregatik Elisak hori esan du, orduan benetan barkatu, hau hitz egingo duzuela saiago hitz egin behar duzuenarekin nik uste direla zuen koordinatzaileak, eta hori, barkamen askatzen dizuegu, baina nik uste jarraitu inbar degula. Elisaren formakuntzarekin, mesedez.
Bai, nik uste du baietz, jarraitu formakuntzarekin, horrelako galderak baldin badaude gehiago, amaiera saiatuko gara konpontzen, baina helburua, ikastaroaren helburua zen, Moodleen erabilera zuzenketak egiteko, bale? Gero beste gauzak, ez dakit, baina momentu batean gure eskuetan ez daude, ez da, Bai, parkatu, koordinatzaile moduan, mentoren koordinatzaile moduan, esan behar dut, ari garela prozedura bat diseinatzen momentu honetan, buruan daukaguna, klaro, gaurko saio honetan ezin dugu orkestu, onarpeana behar dugulako, baina, guk gure mentoreekin komentatuko dugu hau eta aklaratuko dugu, bale? Lasaitasuna. Bai, kontua da, aste honetan ez dugula izan justo atzo, bitonez, hemen dago. Ez genuen izan koordinazio bilera. Guztia komentatzeko, bale? Orduan harrapatu ditugu mentoreak, pixka bat, joko kanpo. Lasai egon danok. Koordinazio bileran, itxe ingo dugu Ainoa, Amar eta guztiok, argitzeko horreguan. Lasai egon danok. Kabean harrapatu zaitu Ainoa, normala da, bale? Lasai egon danok ze ari gara. Ados, eta konponbide egoki bat topatuko dugu danontzako. Ados? Galdera bat duzula. Bai, nik gauzatxo bat, entzuten nahi naizen guztian inguruan, gauza da nahi egokitu zaitela, kasuntan bide lagun izatea, bai? Eta izeate esaten, printzipioz, irailean denbora bat emango dela zuzenketak aurrera eramateko. Karo, ni nire kasun, naho aurten jornada erdi nire ikastetxen da ordezkoa naiz. Orduan, karo, nik irailean ez dakit asteko lanian egon naizen, ez dakit ikastetxe berdinen egon naizen, eta karo, gauza horiek nola baite kontemplatuta daude? Osa, esan nahi, guri, tokatu zaigua bola, nahi tokatu zaitola, ostiralen deitu, astelenen eibarrea juntatatata, naho ordezko, Maider, barkatu, berriro ere gauza bera. Guk Moodlearen erabilerari buruz, atazak zelan zuzen du, ikastaroa zelan duan, horri buruz nahi dozuen erantzun aldugu, eta laguntza jarriko dizuegu, horrelako galderei erantzuna emoteko, eta zalantzak argitzeko, baina ikastaroari buruz beste guztia, zuen koordinatzaileak direla Victor, Joseba, Sagrarekin hitz egin beharko zenukete, informatuko dizuete, ez arduratu, ze seguro konponbide bat aurkitzen dutela, zure egoera, eta ze kasu egoera guztietan daude bilaka egoera, eta konpontuko dute. Suposatzen ez naizela bakarra izango egoeran eta ondana. Bai, berratik. Baina, karo, ez dakit, guain esatezen, ni pentsatzen un, ni esan zeanean, uztaiak 3ako dena egon gozala, nire asmoa zan, uztaiak 3ako gehienez dena itxita uztea. Baina, karo... Eta horrela egongo dozu, bai, seguro. Ke optimista, ojalá. Bai, nik egin ditut zuzenketak ere bai. Tokatu zitzaizkigun iaz, eta egiten dugu, eta gure itunpekoen artien egiten ari gara, eta emoteta. A ber, eta nahi orduk sartu ez zaitela, inporta, baina, ez zaitena pixkat logikoa egiten da, olako zerbait montatzea, pertsona batzuk, entre comillas, ez dakit nola aukeratuak izan dian, ze irizpide erabilian, zezeatean, eta entzun detenen, zuzenketak irailean emango ala denbora bat iteko, sinietakit eta lanian egon naizen irailean, orduan, da pixkatola, da como, ez dakit, marron deitu, edo azul, oberre, nahizun bezala. Baina, egokitu zaigu lan bat, ez dakit ze irizpide erabilirian, berdintzait ezkuntzatik, berritze egunetik, edo kursua montatu danetik, eta konturatzen nahi naizena da, daudela, fleko pila bat itxigabe, eta gaude hemen jende pilo bat, ez dakizkigula, ez da nundik noari joazkin gauzak. Orduan, benetan, ikastaroa guai, digitalizazioa nahi dana, baina gero konturatzen nahi nahi, daudela, utxune pila bat bete gabe. Baina, eskertuko gen... Benetan, ez dakitola gauzak itea, kite piloak itemato. Bai.
Eskerrik asko. Bueno, hori, jarraituko dut, bale? Ikastaroaren zuzenean galderako ikitzen badozu ez, hori, apuntau eta dena. Eta bestela, beste guztiak amaieran. Eta eskerrik asko, Jose Mari. Ondo, jarraitzen dugu, eta orain foroekin hasiko gara. Eta danontzako apurtxu bet berria izango den gauzatxo bat ikusiko dugu, osak oso interesgarria. Bueno, igual bidaide kurridikia zuzentzen baloratzen ari zareten bidaide horientzako ez, baina bueno, ira bat ezberdina da. Foroak, gure ikastaruan, foro mota bi daude, erakutsi dizkizuet, ezta? Dekoguz. Foro normala, arazo teknikoak kontatzeko, foro bat moduluaren galderak egiteko, modulu honi buruzko galderak egiteko, hasta foro de toda la vida, galderak, zalantzak, iradokizunak, horrelako gauza jartzeko. Eta hori da, foro normal bat, erakutsiko dizuet zelan funtzionatzen duen, hala ere. Hemen, ikusten badozue, sartzen zarete foroan bertan, klikatzen dozue foro gainean, eta foroan gaudela, aukeratu aldozue zuen ikastetxea, eta horrela bakarrik zuen ikastetxeko zalantzak ikusiko dituzue, eta zuen ikastetxeko egoten badira zalantzak, eta horiek bideratu ahal izango zen dituzkete, ze normalean gaiarekin lotuta daude, eta erantzunen bat igual emon behar dozuek, zuek edo koordinatzaileak, ez dakit nork emoten dituen zuen kasuan foroaren erantzunak. Normalean, ikastetxaren balidatzaileak emoten ditu erantzunak, baina ez dakit zuen kasuan zelan egiten ari zarete, bale? Eta baita ere, nahi baduzu, dauden guztiak ikusi aldituzu, hemen ikusten dugu, bat dagoela, bale? Eta ikusi alduzuz besteok ere zer esaten duten, ikusteko gitxi gora bera, zer erantzun motak emoten dituzten, eta dana. Ikusten badugu, ikusteko foroaren galdera, klikatzen dugu pertsona horren izena gainean. Joango gara berriro atzera, zeharin egin dut, klikatzen dut pertsonaren gainean, pertsona gaiaren gainean, eta hemen irekitzen zait bere galdera. Bere galderan onduen, eskumaldean edo sinforon bezala dekogu erantzun, ezabatu irakasleak ukitzen dugu aukera, beste honek badazpadan baten batek lekuzkanpoko iradokizunen bat egiten du, baina lekuzkanpoko txarra, eta orduen ezabatzen diogu mesua eta punto. Orduen erantzuna diogu erantzuteko, erantzun emoten da, eta hemen idazten dugu nahi duguna. Ze aukeran ditugun erantzunaren barruan. Hemen mezu bat idatzea aldugu, sin más, nahi duguna, edo mezu honetan ere nahi dugu jarri esteka bat, nahi dugu jarri irudi bat, nahi dugu jarri baltzaranak, edo gorriak, koloreak, edo zein gauza. Mezu horretan erantzuna emon ostean. Orduen, horretarako aurreratua jartzen duen honi klikatzen diogu. Emoten badiogu aurreratu honi ikusten badozu jaurtetzen zaigu gauza onditsuago bat. Ez erantzun zuzena, baizik erantzun zuzena, pero con más, con gehigarri askorekin. Gehigarriak zeintzuk dira? Lehenengo, edozein editorean moduen, dekogu baltzarana jartzeko, testuaren tamaino aldatzeko, kolorea aldatzeko, hori funtzionatzen dago edozein editore moduen. Argazki bat zartzeko, daude esteka bat zartzeko, hor deko zuez eta jarretzak ez. Aukeratzen dugu hau, eta jarriko dut marroian, eta baltzaranean, eta gainera nahi do tamaino superlarge. Bale? Hori, edozein editore modu. Horretaz aparte, nahi badiogu, normalean ez dala kasua, fitxategi bieterantzi, nahi diozuelako erantzun bat emon, baina ja badeko zuen, gero erakutsiko dizuedan galdera arrunten fitxategi horietan, zelan prestatu ditugun bideo batzuk eta salpen batzuk edo kit digitalean dauden erantzun edo bideo batzuk nahi badituzu estekatu, estekatu ez sartu zuzenean, hemen. Errezena da estekatzea, zuzenean. Horretaz aparte, hemen dauzkagu bi gauzatxo, bi laukitzu. Ikusten baduzu hemen jarraitzen dozuen ikastetxea egoten, hau ikastetxe berezi bada. Da ikastetxe bat. Ez baduzue, begiratu beti, ea zaudeten erantzun ari zareten nahi dozuen ikastetxera, ze ez badu ezar jartzen hemen, ezan nahi dozuek idaztetakoa danok jasoko dutela. Segun zer dan idazten duzuena, igual ez dozue danok jasotxar nahi, bakarrik ikastetxe hauekoak. Ondo, orduen etiketak ditu, barkatu. Hemen ditugu bi mezu.
Bidali berehala foroko mezuaren jakinarazpenak, bale? Zer esan nahi du hori? Guk bidalketa egiten dugunean, mezu bat urtetzen zaigu hemen goian, esan ez 30 minutu barru publikatuko da zure mezua. Zergaiten gertatzen den hori? Normalean publikatu ostean konturatzen garelako, akats ortografiko badaukagula, estekastu zaigula, argazkia ez da lagun nahi genuena, horrelako gauza gertatzen dira. Orduen deko, 30 minutu aldatzeko eta egokitzeko mezua. Bale? Baina, behar bada, zeo zer, bidali nahi duzue, superarin harin baten, ze oso premiazkoa da, jasotzea mezua, orain bertan. Orduen, hori izaten bada, klikatzen duzue hemen, eta orduen jarraian jasoko du zuen erantzuna. Jarraian. Zein da arazoa? Ezin duzula gero, aldo zuzenketak egin, baina pertsona horrek ikusiko da zuen mezua zuzenketa barik. Gero ja ez. Gero ja zuzenketekin, baina momentuan eta benetan, 180 gertatzen da zu mezu bat idazten duzula eta bidali ostean konturatzen zarela akatzen badagoela. Orduen, hobeto da ustea 30 minuturek, hau da, hau ez ikutu. Baina behar bada inoiz premiazko mezu bat bidali behar duzuen, klikatzen duzu. Adibidez, bidaide moduen, ez dakit, nota guztiak txarto jarri ditut, jo kese. Izen leke, dana txarto egin duzue, ez dakit, meteorita bat jasoa gauzidalako zuen ikastetxe gainien. Abizu hori emon beharko dozue. Momentuko izango da. Bestela, utzipakean. Eta pertsona bakar bateri, hau da, idatzi duenari ikusten badozu hemen dagoela galdera, eta justo azten dezaten. Eta nire ikastaroan, ez dakizer gertatzen zait, eta nire kasuan, eta zen duzue, danok ez dute zertan jakin behar horren erantzuna. Egiten duzue modu pribatuan, klikatu eskero hemen, eta pertsona horrek jasoko du mezua. Zuek, zuzendari moduen, foroan zaudetela aukendu ingo doze, bestela neska honek jasoko da nire mezua eta edo nahi. Baina, pribatuan jartzen badozue, mezua erantzuna bardin egongo da hemen azpian, baina egongo da, bekaldean hemen idatzita egongo da, mezu hau pribatua da, nagore behitiak bakarrik jasoko du erantzuna. Eta orduen, naiz eta emon danok ikusi dezakegula, ez bakarrik ikusi aldu, nagore behitia, berak jasotakoa. Modu pribatuan. Zer gehiago ikus dezakegun hemen erantzunean. Modu pribatuan, zuzenean ere egiten dugunean erantzun azkarra ere emon dezakegu. Aurreratuan joango gara berriro. Pentsa, askotan ikusten duzuela galdera berdina. 2 aldiz, eta zen duzu, beti galdetzen diate berdin. Jendeak egia esan da, eta sentitzen dut, baina horrela da, ez ditu aurreko galderak eta erantzunak irakurtzen. Berez, alantza berea da, eta botatzen du. Igual erantzun duzu 7 biderari jau. Baina, ez dute kasurik egiten. Ez dute irakurtzen. Horrela da, zer egingo dugu. Orduen, zer dekozu? Jartzen dozu hemen etiketetan, eta idazten dozu hemen zeri buruzko galdera da. Adibidez, ez daki, lehenengo ariketa. Jartzearen zioz, ezta? Lehenengo ariketari buruzkoa izango da. Orduen, ikusten badozu etiketa sortu zait lehenengo ariketarena. Orduen, gero, nahi badut erabili, honi emon diodan erantzuna, berrerabili nahi badut, etiketaren bidez bilatu ingo dut, pertsona horrek emondako, nik emondako pertsona gai berdinari buruz emondako erantzunak ikusi ahal izango ditut, eta orduen, hori borratu indot, eta orduan beti erantzungo dut gitzi gora bera gauza bera, edo kopia-pega egin da dut. Hori da, etiketak, hau da, beti etiketak bilatzeko errastasunak emoteko. Ondo, hau ikusita, baita gertatu alda, galderaren bat oso importantea izatea, edo zuek ja erantzun daukitzea eta jendea ez dakizuelako zergatik, baina hasten da behin eta berriro idazten behien gauzak igual daukatela zer ikusia edo igual ez. Iazko ikastaroan irekizan zabalduzan hortik idatzi behar zala ez dakitzen bat aldiz foroan eta derrigorrezkoa zala. Ezala hola, baina, iazko ikastaroan, inork egin basunika iazko ikastaroa, ireki egin zan 5 aldiz idatzi behar zala foroan derrigorrez. Dakit nork hasi zan horrekin, baina, horrela jarraitu zan. Orduen, jendia hasi zan idazten, eta edozin lekutan jartzen zuten, kaixo, baina guretzat zuzentzailea ginela, ziren 1000 mezu kaixo esaten. Duen, heltzen da momentu bat, zuk blokeatu aldozula gai bat, esan ez, ja erantzun da dago, hemen ezin du inor gehiago idatzi. Eta horretarako blokeatzen dozu eztabaida.
Bale? Eta eztabaida honetan, ja inor gehiago ezin dago erantzun. Zer gertatzen da ez badon nahi blokeatu, bat desblokeatzen dut. Eta jazta. Bale? Gehien bat da, ez egoteko hainbeste erantzun, ja erantzun da dagoenean, ez egoteko buelta gehiago galdera berdinari. Hori, foro normalean. Orain ikusiko dugu zuzenketako foroetan. Adibidez, foro hau berez ez da foro bat, da atasa bat. Atasa hau, da bigarren atasa, jartzen duela balide bat aztertu eta iruzkin bat foroan idatzi, bale? Ariketa barruan azalpenak daude, zelan egin behar dan, eta zer jarri behar dozun, eta zer idatzi behar dozun, eta guztia. Bale? Baina, eta hemen, baina horretaz aparte, orduen, iruzkina egin behar zan foroan. Bale, bat, forora joaten gara, eta hemen jendeak bere iruzkina jartzen du. Iruzkin baten sartuko gara, adibidez, lehenengo honetan. Zuk ikusi aldozuz, berriro bueltatuko naz, zuk aukeratu aldozuz zure ikastetxekoak, ez araziko zuzentzen besteenak. Bale? Aukeratzen dozu zure ikastetxekoa. Begirazen bai jende, iratzi duen hemen, zintxo. Ondo, hemen iratzi dute, eta orden pertsona hauen artien, sartzen zara, eta hemen azpian, bere iradokizunaren ostean, ikusiko dozue kasilla bat jartzen duela valorazioa emoteko. Eta zuzenean, ez dut emongo bat ere, geratzen da sartuta. Bakarrik klikatu eskero, geratzen zaio nota sartuta. Baina hemen aukeratzen dozue, ze motatako erantzuna emoten diozuen, nota edo jarriko bazenuten moduen. Ez dauka loturarik gaiarekin, idatzi digu beste zeo zer, ez du ezer berezirik esan, ondo dago eta jazta, interesgarria da, eta nabarmena da, gainera estekak jarri ditu, eta referentziak, eta ez daki zer, superondo. Bale, jartzen diozue. Hau hemen jartzen dozuen balioa, eragina dauka notan. Hemengo nota, 3-4 aldiz idazten badu, bataz besteko bat ataratzen dau, bat bakarrik idazten badu, bat izaten da. Eta nota hori eragina dauka kalifikazio kuadornoetan. Azken notan, pertsona horren azkenengo gai, edo ez gai lortzeko horretan, eragina dauka. Jakin ezazuen, segun zeran puntuatzen duzuen hemen. Eta, orduen, horrela, begiratzen direnak. Ikusten baduzu edozein foroan, esan dizuet, alde batetik dekoguz foroaren gaiak. Hemen, ze ikastetxekoa dan. Zuek, Francisco Vitoria aukeratu danez, badanak dira Francisco Vitoria, bale? Hemen, nork hasi duen mesua. Eta nork erantzun dion. Erantzun badio inork. Eta agartzen badu 0, izan nahi du, pertsona berdinak hasi eta amaitzen badu, eta hemen 0 jartzen badu, izan nahi da, oraindik ez diola inork erantzun ezer. Normalian, kasu honetan, iruzkina besterik idaztea zenez, normalian 0 ekingo dute danak. 5. Moduluan, egin behar da iruzkin bat eta 2 ekarpen. Orduen hor, danok jasoko dituzue beste honek ekarpenak ere zuen gaiari buruz. Era berian, zuzentzen baloratzen dira, eta ekarpenak ere. Ea zeo zer berria emoten duen, edo zimaz oso ondo. Badakizue, ezke, ikastaro honen helburua azken batean da digitalizazio munduan irakasleak hezitzea. Eta orduen, danok dakigu digitalizazio munduan netiketa bat erabili behar dela foroetan gehien bat. Hau da ezin da maiuskulaz idatzi, zehoro jukatzea da, edo ezin da itxusiak erabili, edo horrelako gauzak. Orduen, hori da baloratu behar duzuena, baita ekarpena, baina baloratu behar duzuena gehien da ea digitalki foroak ondo erabiltzen dituen. Eta gauza bat dagoena ere, foro baten erantzuten baduzu ondo, oso ondo, ez du ez aportatzen, ez da lagungarria. Orduen, erantzun du, baina hori ez da erantzun bat. Erantzuna da, esatea zergaitik bai, zergaitik ez, esatea alde positiboak, alde negatiboak eta horrelakoak. Baloratzerakoan horrelako gauzak ekin behar duzu ez kontutan. Ze baloratzen duzuena ez da gaia bakarrik, da digitalen gaitasuna. Eta hori buruan eukin behar duzu denbora guztian. Zalantzak sartzen zaizuenean zuzenketak egiterakoan, pentsatu behar duzue, zaudetena baloratzen, da irakasle horren digitalizazioen aldeko gaitasuna hobetu duen edo ona daukan. Hori eukin behar da beti. Orduen, foroekin, hori. Hau da, albiste, baita ere, albistaren foroa jartzen dizuet eta arazo teknikoen foroa. Hori bertan kontatu dizuena. Eta ja,
barkatu ez, pasatu zait. Orain, zalantza momentu da, foroi buruzko zalantzak egiteko, eta ja azkenengo zatira sartuko gara. Foroari buruzko galderak? Bueno, eta horreko atasun. Bale, hemen, egon dira pare bat, Elisa, bat bada, bat interesgarria komentatzen dutelako foroan zer ikusiko duten. Normalean ikusten duzu bakarrik zure ikastetxekoak. Eta hemen ikastetxean gutxi egongo dire ikastetxe batzuetan. Batean bada bat bakarrik edo 3 irakasle. Orduan foroak ez dauka erabilgarritasuna handirik hain jende gutxirekin, ez da? Ez dakit zabaldu alden guztiak ikusteko edo... Ez, momentu honetan dagoen moduen da bakoitzak ikusten da bere ikastetxeena, da lan errasteko mentorek ikusten dituzte ikastetxe batzuk batera, con un poco más de bizitasuna, eta zuek bakoitzak ikusten da bakarrik bere ikastetxekoena. Hori horrela dago jarrita, ez nahaztatzeko, ze kasu honetan ikasle egitzarete, baina beste digikurrian gehiago eta itunpekoetan ere gehiago, eta bueno, horretarako dago ikastetxe mugatuta. Mentorek dana ikusi aldute. Ez horrela dago jarrita, eta momentuz horrela jarraituko dizeten. Egia esan da, foroa, holan foro teknikoa, arazo teknikoena eta moduluari buruzko arazoak sortzen direnean, bueno, horrezago, erantzungo dituzu zuenak direnak bakarrik. Eta foroa, ariketa moduen, 2. modulan erakusten moduen, eta 5. moduluan da moduen, foro horiek balidatu egin behar direnak, egingo dituzte ikastetxe horretako ekarpenak, edo idatzi behar duten idazkia edo jarriko dute, eta hori da baloratu behar duzuena, zuen ikastetxekoak. Osea, berez, ariketa hauen helburua izaten da danok idaztea, ikusteko zelan funtzionatzen duen foroa, eta irakaslek ikas dezaten, baina hori ikastetxeka murriztu denez, zuen ikastetxekoak bakarrik. Bale, galdetzen dute dena denia aldatu alden. Momentuz ez, momentu honetan ez, nik badakit, datorren ikasturterako beste ikastaro batzuntzako igual aldatuko dutela. Oraindik neurtzen ari dira onak edatzakan. Momentu honetan ez. Galdetzen dute bai, iarik foroa puntuatu behar den. Atasa hori denean, bai. Atasa foroan parte hartzea denean, bai, ez da? Bai, bigarren moduluan, bai, daukazue, nola zan lehenengo aldia foroa erabiltzen dela, jarri dugu, bai, foroa baloratu behar duzuela, foro moduen, bai, erantzuna, eta gero, apuntatu beharko zenukete ze pertsona den, edo hemen bertan jartzen du, egindako foroak aportazioa zure portafolio digitalean itxaltzea alduzu, itxatzia tasa honetan zure foroko aportazioa doan URL-a. Orduen, zuek, hau da lehenengo aldia egiten denean eta ikasleek ikas dezaten ere. Ja 5. moduluan ez da eskatzen URL-a, eskatzen da URL-a, baina ez da puntuatu behar aparte. Baina, da gitzinaka joeteko gauza berriak ikasten. Orduen, foroaren erabilera, hau da lehenengo aldia erabiltzen dutela, gure irakasleek foroa sartuko dute, eta hemen jarriko digute euren aportazioaren esteka. Foroan ikusi duzue, foroan ikusten baduzue, apuntatzen duzue eskuz pertsona honen izena, eta jazta, joeten zarete pertsona honen izenetara, eta kalifikazio barruan jartzen diozue, baietz aportatu duela zeo zara, jartzen du. Foroan parte hartu du, bai edo ez, jazta. Eta ados, eta orde, bale? Ez baduzue apuntatu izenak, ez badituzue apuntatu izenak, ona etorrita, hemen daukazue... Ez zaude partekatzen, Elisa? Ai, barkatu! Ai, barkatu, begira, foroan sartu naz ariketan, barkatu. Begira, hemen zaudetela, aziko naz berriro orduen, hemen zaudetela, ariketan bertan sartzen zarenean, hemen dago idatzita, itxatzia tasa honetan zure foroko aportazioa doan URL-a. Eta egindako foroko aportazioa zure portofolioan itxatzi ahal duzu, ez da derrigorrezkoa, ahal. Orduen, baina URL-a bai egongo dala hemen. Orduen, ariketan sartzen bazarete, hemen dago URL-a eta kalifikatzen duzue, eta zuzenean kalifikazioan bakarrik hartu dekozue parte hartzen duen bai edo ez. Joten duzue bai edo ez, baietz izango da, eta listo. Ez baduzue
apuntatzen baduzue pertsonanen, apuntatzen baduzue pertsonanen izenean, zuzenean joan zaitezkete nota jartzera. Ez baduzue apuntatu izena, hori, sartzen zaretenean ikusten baduzue hemen daukala zeo zer idatzita, aportazioa ikusten duzue, beti bezala, eskumako botoia, ireki fitxa berri baten, eta hemen dago bere, ondik, egongo da bere, eta hemendik egongo da bere aportazioa, egon eskero. Ez dizuet, larregi erakutsi naiz, pertsona pribatu baten lana. Baina hor, egongo da bere aportazioa irakurtzen duzue, eta ja jartzen diozue noten artien, ondo, txarto, baietz, normalian baietz izaten da. Eta era egoki baten parte hartu duen, klaro. Parte hartzea ez da bakarrik, baizik eta parte hartzea, hori, maioskulak erabili barik, eta gauzak, zentzuzko gauzak jartzen. Orduen, baloratu behar dela, esan dizuedan moduen, zauzen abona, esan dizuedan moduen, kasu honetan, bigarren moduluan gaudela, baloratu behar duzue foroa, eta baita atasa. Ze ikasleek da lehenengo aldia aurkitzen direla foroaren bidez ebaluatzen den lan bat. Eta hori nola dan lehenengo aldia, jarri dugu dana, bale? Baina ja, bosgarren modulura joaten bagara, daukala ere foroaren atasa, ja badaki egiten, orduen ja honetan zuzenean ez dago atasa ikusten badozu, deitzen dela foroa, da, direkta zuzenean foroan sartzen da, egiten duzue gauza bera, jarri behar dute URL-a eta dana, parte hartzen dute, hemen jartzen dizuete zelan hartu duten parte, eta ja zuek zuzenean sartzen bazara pertsona honen foroan puntuatzen dozu eta hori doa kalifikazio kuadernetara. Ez dozue berriro ere, validatu behar foroan parte hartu duenik hemen atasa baten, ez dugu jatu eta atasa jarri. Ja ikaslek badakite erabiltzen foroa eta zuek zuzentzen. Pegotargi geratu dala, pero me ha entrado la duda. Apurtxo bet, enrollatu naz. Ulertu didazuen? Yes. Holan egin buruarekin. Bale, bega, badago beste galderatxo bat. Errubriketara agertzen da irizpide bat bezala, bideoa ikusi duten, ala ez. Nola ziurtatu ikusi dutela bideoa. Noski. Sinesten duzue ariketa egiten ari dalako. Ya está. Osea, egiten badu ariketa, eta egin baditu galdetegi, hau da, aurre ezagutzak eta osteko ezagutzak egin baditu, suposatzen da erditik bideoa ikusi duela, eta ez badu ikusi, pues... Baietz, aukera zegoen jartzeko ez irekitzea atasak bideoak ikusi arte. Baina, batzutan ezke dauz ikastetxeak eta lekuak non ikusten duten danon artien, ikusten dozue pertsona baten ordenagailuan bideoak danon artien hor ikusten dozue, eta gero, zoa zure ordenagailura, zure lanak egitera, eta jartzen dago ez dituzula bideoak ikusi. Zezuk bere zure ordenagailuan ez dozu bideo ikusi, baina lagunen klasiko klaustroan artean ikusi dozue bideoa, orduen, ez dozu zertan berriro ikusi behar, bale? Horregatik ez dugu jarri hori. Itxita geratzen, sinesten duzue, ikusi dutela, bi galdetegiak egiten baditu, eta 10 bat ataratzen dago badau bigarren galdetegian, suposatzen da, ikusi duela. Bale, sin más. Besterik edo amaitzen dut, jarraitzen dut? Txatean ez, venga, jarraitu. Eskuak ez ditut ikusten irekita, así que ja, joango gara, azkenengo zatira. Azkenengo zatia da, ez dakit, errezago edo. Ez da, teorikoa. Bale, lehen esan dakoa, ikastararen dinamizazioa gogoratzen baduzue, esan dizuet ariketak egiterakoan feedbackak interesgarriak direla. Idaztea zehozer, ikasleek irakurtzen zuek ikasle asko dituzue, baina ikasleak dauka bakarrik bidaide bat, zuzentzaile bat, o baloratzaile bat. Orduen, berak jaso behar du mesua. Ziurazki zuek ikastaroa egin duzuenean ere jaso duzue zehozer mesuren bat. Orduen, feedbackaren garrantziari buruz, botatzen dizuegu hemen informazioa purbet, bale? Eta gero, hala ere, emon dizkizuegu adibidetxo batzuk. Guri gertatu zaizkigunak, eta orduen adibide moduen emoten dizkizuegu. Erabili aldituzue, kopiatu aldituzue, zuen zerrenda pertsonala prestatu, bale? Baina adibide moduen
guri ondo guk erabili izan ditugunak izan dira. Hala ere, zuen zerrendatxoa egin aldozu, ez dago arazorik, Gogoratu, isa jartzen duen lekuan, zuen beste, pertsonalizatu apurtzu mesua. Vale? Kaixo Kristina da, hobeto kaixo isa baino. Orduen, zein da gehien gertatzen zaizuen arazoa? Bidalitakoa ezin da ireki. Hau da, normalean portafolioa ezin dela ireki. Googleko sitea izaten bada, horrelako mezu bat ikusiko duzue. Eta genialia erabili badu, horrelako mezu bat jasoko duzu. Mesua, pantalla bat agertuko zaizue. Besteren bat erabili badu, beste aukera, baina ia 180, irakaslegoaren 180 edo sitea edo genialia erabili du egiteko portafolioa. Ondo, horrelako mesua agertzen bazaizue pantalla erdian. Edo horrelako mesua agertzen bazaizue, baimenen kontu bada. Orduen, Google hause bada, Google sitea erabili duela portafolioa prestatzeko. Mesua guk idazten genuen hausa, zure portafolioan Drive-etik estekutako dokumentua ezin dut ikusi, ziurazki baimen kontu bat izango da, nola ez dakigun zendan, ziurazki, mesedez edonork ikusteko moduan jarrizke, iaia gazu gehienetan zan horregatik. Esteka apurtuta gitzitan egonda, normalin izaten da baimenen kontu bat. Baiestatu, beste nabigatzaile de inkognito eran ikusgai daudela eta abizai dazu, abizuaren azan nizuen, mezu baten bidez abizatzen diegu. Mesua, hemengo mezuaren bidez, hemengo jan jartzen duzu, edo lehen esan dizudan moduen, zuzentzerakoan, zuzentzen duzue pertsona baten lana, edozein pertsona jarriko naz berriro, edozein pertsona gainien, pentsa, honen portafolioa ezin dudala ikusi, pertsonaren gainean klikatzen dut, bidali mezua, eta hemen jarritako guztiak hartu, kopiatu eta pegatu. Vale? Sin más. Edo gokitu, zuek nahi dozuen moduen. Eta bidaltzen diozu. Eta orduen, mezu baten bidez, esaten dizue, egin dut ondo, primeran. Egin badozu ondo, jazta. Eta hemen baita ere jarri dizuegu bideotxo bat azaltzen zelan emoten diren baimenak Googleko dokumentuetan. Bideotxo txiki bada, klikatzen dozue, ikusteko, eta jazta. Orduen, horrekin, jasotzaileak ikusiko dau, ez badaki partekatzen, hor bideoa ikusita jakingo du zelan partekatzen da, bidaliko dizue mezu bat esanez, ondo ja badago ikusgai, eta punto. Gauza bera, genialirekin. Hemen dago bideoa, orduen, bidalidazuna ezin dut ireki, eta hemen dekozu bideo bat zelan partekatu nirekin. Bidaltzen diozue dana, eta jazta. Nahi baduzue beste mezu bat egin, primeran, baina hor ja baduzuenez, hor jarri dizuegu. Baita, daude gero, erantzun normalak. Lana egin ostean, pertsona horren lana ona da, ikusi duzue, gai nota, osatuta nota lortu du, eta, feedbacka moduen, gitxienez ikusteko, irakurri dozuela beren lana, jarri aldozuez, lan ona egin duzu, oso interesgarria, nahi dozuela. Daude aukera asko, zuek aukeratu bat, eta niri gustatzen zait, honetaz gain, lanari buruzko erreferentziaren bat jartzea. Zer gustatu zaizun, ez gustatu zait, lehizik eta oso interesgarria ditu zait, jarri dozun adibidea. Bale. Baina hori ja zuen esku eta zuen denboraren arabera. Igual duzue denbora edo igual ez. Baina jakin ezazuen, hemen daukozuela, erantzunak emoteko feedbacka eta zuen eskura dagoela eta erabili dituzuela. Galdetzen digute askotan, ea zenbat aldiz edo noiz sartu behar zareten zuzentzera edo balidatzea ikastaroak. Nik ez komendatuko nizueke, ez zoratzeko, astean behin sartu eta ikusi. Eta sartu, balidazioak emon, eta punto. Astean behin sartuta, egiten dozuen dana jarraian, gorde ordu bete edo behar dozuen denbora hori egiteko, eta ja. Gero, galderak. Emoten fak ikusten duzue. Emoten diren, zalantza edo gertatzen diren gauza gehienak. Pasaitzak galdu edo ahaztu egiten dutela, bale? Galdu da ahaztu, txarto erabili, ez gogoratu, bale. Hemen jarri izuet ze gerta aldan. Pasaitzarekin arazoak baditu, zuek esartu horretan, esaio zue, klikatzeko kopiatu aldo zue hemen dagoen diapositiba osoa, edo pasatu jo zue zuzenean honen esteka. Eskumako botoia, kopiatu lotura, eta bidaltzen diozue pertsona horri. Orduen. Gehien gertatzen dena, izaten da,
pasaitza galdu edo astu duela. Bueno, hor azpian, justo sartzen den lekuan, dago leku bat jartzen duela, zure erabiltzaile izena astu duzu. Klikatzeko hor, eta jarraitzeko pausoak pasaitza berria lortzeko. Esaiezue, pasaitza berria lortu ostean, itxaroteko ordutxo batzuk, berriro erabili arte. Normalean jarraian egiten du modelguneak berak, baina bada espadan zeukindu guz pertsonak askok, gainera galdu dutela pasaitza berria jartzen dutela, frogatzen dutela pasaitza berria, baina oraindik ez denez eguneratu, azkenean soramen bat izaten da. Ez dakite ja aurreko pasaitza, osteko pasaitza edo ze pasaitza erabili behar duten. Zaiozue, hau erabili ostean, itxaron 24 ordu eta gero sartu. Eta holan seguru funtzionatuko diela pasaitz berria. Zen izaten da, arazo normalena, egotea, beste modelgune baten. Badakizue, zuei ziur gertatu zaizu gaur gertatu zaizuela, batzuk berdean zaudetela eta urdinean sartzerakoan, karo, eske modelgune ezberdinak dira, jarri dizkugute oso kolore itxusiak, baina guk ez dugu aukeratu, Osea, itxusiak zaten dut berdea eta urdina eske dira iaia modukoak, nire ustez. Pena bada. Osea, izenan fijatu, modelgune teknokurrikulum IP, hau da, ikastaro berdea. Modelgune urdinean bakarri jartzen du modelgunea. Hau berdea da, hortxe dago ikastaroa. Urdina da, zuek erabili duzuena ikastaro hau jarraitzeko. Baina berez, erabili behar dana ikastaro guztiak egiteko berdea da. Askotan, gure ikasleen artean aurkituko gara, saiatzen ari direla. Urdinan sartzen berdeko pasaitzekin edo aldrebez. Ziurtatu lehenengo berdean daudela. Eta gero. Mikrofono hori, mesedez. Nor dago mikrofono? Isildu aldo zuen? Bai. Bai. Hori. Gero, erabiltzailea eta amendeko zoez, da espadan martxan dagoen, apuntatuta zaudeten, hemen behien dituzue aukera gehiago, baina guzti hauek ezigunean matrikulatata dagoen, ez dagoen, baina hori ja suposatzen dut zuen koordinatzaileak eta mentorek egingo dutela, aurrera emango dutela. Hemen jarri dizuegu, zelan egiten den pantailazo bat, behar duzuen, arazoen baduzuelako eta nahi duzuelako zuek ez, zuen ikasleek nahi dutelako zuekin zehozer partekatu pantailarena. Hemen dago zelan egiten den pantailazo bat. Baita kit digitalean dago azalduta oso ondo, Zelan bihurtu dokumentu bat PDF-era, nahi badute eskegi euren plataforman, euren portafolio digitalean dokumentua PDF-an, Word-ean izan beharrean, nire ustez askoz garbiago eta hobeto geratzen direla gauzak, hemen jarri dizuegu laguntza bat, jakiteko zelan bihurtzen diren dokumentuak Word-etik PDF-era, igotzeko zuen portafolioan edo ezin lekutan. Zuek, zuen ikasleek, esaten dut. Hemen dagoen guztia ikusi aldozue eta honen esteka bidali aldozue arazorik gabe zuen ikasleei edo zalantza emoten dizuen pertsona horiei. Non eta nola entregatu atazak, lehen urten dela galdera, zelan egiten dan? Zelan entregatzen den, lehenengo aldian erdi galduta ibiltzen dira. Zelan entregatzen den, non idatzi behar duten, zelan dakiten entregatu dutela, hor jartzen du, entregatu duzu, ze datan eta noiz. Eta bidalitakoa nahi badute aldatu, zelan egiten den aldaketa konfunditu direlako, edo dozein, URL-a txarto jarri dutelako, edo zein, zelan egin aldatzeko hori. Hemen dago azalpen osoa. Galdetzen badizuete, gehien bat lehenengo ataza entregatzen dutenean arazoak ukitzen. Gero ja, bernola daitida berdin, ez dago arazorik, baina lehenengoan galtzen badira, atazan bertan dauden adibideekin galtzen badira, hau luzeagoa dela, eurekin partekatu. Hemen dago bideo bat, zuen kide batek egindako bideo labur bat, zelan atazak balidatzeko batek. Hortze dago, begiratu izue, nahi baduzue, era errez batean, eta ja, kontatu dizue dantzapa guzti honekin. Hau ikusi eskero, super ondo zuzen dugu, baloratuko dituzue lan guztiak. Beste, nik egiten duan, beste era baten egiten du, baina sistema barazkenean bardinera. Momentu bat. Alde batetik, hemen dekozue kalifikazio kuadernua, espero dut egotea martxan, ez dakit dagoen, ez dut martxan jarri, así que... Ez dute martxan jarri, ezer. Orduen, como si no estuviera, esango diet izkutuan jartzeko. Hor egongo da kalifikazio kuadernoa eta kalifikazio kuadernoa egonda,
zuen notak ikusi ahalko zenituzkete. Baina hala ere, ikasleek nahi badute euren notak ikusi, edozein momentutan sartu beharko ziran, momentu bat, ez da, nahi nizuen erakutsi. Bai, barkatu, bueltatu behar naiz momentu batek. Sartzen dira, eurek entregatutako atazan, adibidez hau, entregatu ostean, agertuko zaili, hau da beste ikuspuntu batetik, bale? Baina ikaslearen ikuspuntutik, entrega egin duenean, hemen agertuko zailo botoi bat, zuzenduta dago, klikatzen badu ikusten du bere nota. Arazori gabe, berez idatzita urtengo zailo hemen ere, ikaslearen ikuspuntutik erakutsiko dizuet, bale? Hemen, bidalketa egoera eta kalifikazio gara. Kalifikatuta dagoenean hemen urtengo zailo gai, ez gai, osatuta, ez osatuta dagoena. Hemen dauka zuzenean bere nota eta ze valorazioa jarri diozuen errubrikan. Bale? Ikusiko du, edozein momentutan nota guztiak ikusi ahal izango ditu. Eta azkenik, hemen egin dizuegu taulatxo bat azaltzen ze ariketak edo ze atazak entregatu behar dituzten, A1 mailan aurkezten direnak, A2 mailan aurkezten direnak, modulu bakoitzean. Hemen dago ataza guztien laburpena. Hau da entregatu behar dutena, bale? Ikusten duzue. Lehenengo ataza irukerketa errazako ariketa bat egin behar da. Eta bigarren moduluan dago ere foroaren iruzkina egin behar du. Hau jarraitu eskero dakizue zer entregatu behar duen momentu bakoitzean, ikasle bakoitza segun ze modulua entregatzen duen. Bale? Ikusten baduzue, hor deko zue dana lehenengoan, norbanako portafolioa egin aurkezpena batekin, A2 mailan. Selfie-bortitzet burutu behar du, selfie-bortitzet aplikazioa ematen duen informazioa PDF-an igo, eta hausnarketa bat egin behar du. Ez badago hausnarketa A2 mailara aurkezten bada, ez dago amaituta ariketa. Lehenengoan bai PDF-a bakarrik egurtzen du, baina A2 mailara aurkezten bada hausnarketa egon behar da. Osa, urdinez, daukazue, ezberdintasuna A1 eta A2 mailaren artekoa, bale? Zer, hemen idatzi egiten dute, baina hemen ja, A2 mailakoak dira, podcast bat aurkezten dute, eta horrela, bale? Hordeko zuen, zer edan, zuen hori errezago kitzeko dana. Hemen baita ere kit digitala berriro ere duzuen, oso importantea, ze kit digitala oso importantea da, aplikazio guztia delako, lehen azaldu dizuet non zegoen, eta zelan aurkitu alditu zuen gauzak, bale? Eta jazta. Bale? Orain zuen txanda da, zuen zuzenketak, eta zuek nahi dozuen guztia egin ahal izango duzuen. Eta orain, galderak. Azken galderak. Mirian, esan? Orain. Txatean ez dago zer, a ber, Mirian. Kaixo guztioi. Eta lehenengo eta behin bi gauza nahi nituen esan bat. Agertu da hori Ibarreko irakasle bat eta batzutan irakasleen lanak eta horrela agertzea, ez dakiz zenbateraino den zilegi, ez da? Baina lana bakar? Bai, badaki, baina irakasle horrek hain zuzen, idatzi nion eta idatzi zidan eta esan zidan beste ikastaro batean zegoela. Hori esan nahi nuen, bere alde. Eta beste bat, baita agertu da, eta eskertzen dut, Josemarik esan duena, ez da, foro hau da bakarrik prestakuntzarako, bai? Baina, agertu da hor bidaide bat, eta bidaide horri, ikastetxe horretan nire bitartikaria den horri nik esan nion, oraindik baldintzak ere zeudela oso gargi, ez da, bat lortuko zutela eta hori guztia, eta, gero ere ez esateko aukera zeukala, bai? Hori ere argi azaldu nion, ikusteko zer zegoen eta pres bat zegoen, aurrera. Esperientzia lortuko du, bat maila lortuko du, eta hoize. Baina eskertzen dut. Eta uste dut foro hau dela horretarako, eta bihar jarraituko dugu, hitz egingo dugu honetaz, bai? Eskerrik asko. Esan dakoa barkatu erakutsi dut, baina korrikan erakutsi dut, eske teknikoen adibideak eta ez nituen, ze dago sobre la marcha ikastaro orain, eta orduen normalean eukitzen ditut ja adibideak izenak tatxauta eta dana, baina ez nituen adibideak, orduen sartu ditut hor, baina korrika batean erakutsita kendu ditut, eta jazta barkatu. Eta, ez dugu gauzan dirik erakutsi, izena eta baina hori. Bale, eskerrik asko. Eta egia. Kronogramarena,
nik erakutsiko dut, ala Josebak erakutsiko du, ala... Erakutsiko dut, bai. Eta azaldu baita ere. Azalpentxo bat behar du. Bai. Etxan, segundu bat. Galdera gehiago ikastaroari buruz, ez aldatzeko gaia. Eta gero ja egingo dugu, barkatu Joseba, ze konturatu naz, igual, galdera gehiago ikastaroan azaldutakoari buruz? Ez? Eskerrik asko, Jose Mari. Jose Mari badauka galdera, berak prestatu duela ikastaroa. Vale. Hori, esandakoa lehen ere, amaieran jarriko dizuegu nora bidali behar dituzuen zuen zalantzak, eukin eskero zalantzak. Hala ere, jakin ezazuen guk beti gaudela prest, erantzunak emoteko, idatzi guzue mezu bat, eta, vamos, ditzienez, egiten dugun lan gure mentoreak eta ez dira, eskertzen dute erantzunak eta guztia, zuei ere erantzungo dizuegu oso ondo. Nahi dugu ahal dugunean gitzienez. Gero, orain txemongo diogu itza Josebari, baina galdera, nahi dut, amaitu ikastaroarekin, gero joeteko beste gai horretara. Ikastaroarekin, a la 1, a las 2, eskerrik asko guztion partetik, hor dekogu Ainoa, hor dekogu nere, Jose Mari, Jose Luis, eta Txomin falta zaigula, dala gure partaide bat ere. Eta, bueno, eskertzen dizu guztioi horre gortzagatik, eta guk gure aldetik, jazta ikusiko dugu orain Josebak bidaltzen digunen, jarriko digun kronograma, nik ere ez dakit, gure kasuan, bakarrik arduratu gara formazioaz eta hori, baina de paso enteratuko gara detaile guztietaz, orain Joseba kontatuko dizuela bidaideen ibilbidea, bale? Eskerrik asko guztioi. Bueno, labur, gero txatean jarriko dut, lotura, dokumentora, zuek ere dokumentu hori eukide izuen, bale? Deskargatu dezazuen, eta, baina, bueno, printzipioz partekatu ingo dut, eta azalpentsoa emango dizuet. Ikusten da, ezta? Bale, hor daukagu, hori, zenbatuta, nolabait prozesua zenbakiz adierazita, bai? Orduan, hor bat zenbakian dago kursoaren hasiera eguna, otsailaren 13an zabaldu zen, beraz, imaginatzen dugu ja jentea hasiko zala ja moduluak aztertzen eta baita ere atasak egiten eta entregatzen eta bar. Beraz, orain dela hilabete pasatxo ja martxan dago. Beraz, dagoeneko atasa desente egongo dira ja zuzentzeko. Bale, gero, hemen, bigarren puntuan jarri genuen bidaideen esleipena. Hor epe bat jarri genuen, zuen figurak nolabait kaptatzeko eta bidaide rol hori emateko. Martxoak 17. Beraz, hori da joan zan ostiraleko data, eta data horretara arte izena eman zendutenok, hori, gaur egunean bidaide rol hori daukazu. Ados? Gero, aste honetan bertan, hor, 3. eta 4. puntuetan adierazten dena da, astelen eta astearte honetan izan dugu bidaideentzako, bai kurridigiko bidaidentzako, bai zuentzako, hori, B1 akreditazioa lortzeko formazio bat. Ados, behar bada zuetariko batzuk egongo zineten bertan. Baina jakin behar dozu, ez dakit honen inguruko ze informazio daukazuen, baina zuzenketa lanak egiteagatik B1 maila lortzeko aukera izango dozue. Formazio komplementario osagarri batekin. Formazio hori aste honetako, astelen eta martitzenean, aste artean eginda, baina ekainean beste saio bat egingo da. Ados? Honen inguruko informazio gehiago emango dizuegu, data heldu baino lehenago. Baina hori, imaginatzen dugu informazio mentoren bitarteko informazio hori jasoko zenutela. Bidaide lana egiteagatik, B1 akreditazio hori lortzeko bidean zaudetela. Ados?
Gero nahi badozue, galderak egin honen inguruan, bale? Saiatuko gara erantzuten eta euki ditzakezuen zalantza horiek argitzen. Bale, gero, 5. puntuan gaurko eguna agertzen da, saio hau agertzen da, azalpen jardunaldia. Gero, hemen 6. puntuan agertzen da hor maiatzak 24 hori da hobesten dan data bat. Ez da derrigorrean bete beharreko data bat. Eta hor, data orientatibo batzuk ematen dizkigute hemen, apur bat gure lana hobeto antolatu dezagun. Baina referentzia asko datak dira. Orduan, maiatzaren 24 hobesten da, batetik eta, bat, 2, 3 eta 4 garren moduluetako zuzenketak egiteko. Da hori, esandakoa, data orientatibo bat. Zuei apur bat lan hori antolatzen laguntzeko. Gero, ekaineko azken astean, hori, lehen aipatu dugun, B1 formazio osagarri hori bideratzeko beste saio bat egingo da. Hori 7. zenbaki horretan agertzen da. Eta gero, 8. beste erreferentziasko data bat ematen da. Ekaineko azken astea proposatzen da 5, 6 eta 6. moduluen atasa horiek zuzentzeko eta bukatzeko. Edozein modutan, kursoa ez da itxiko uztailaren 3 arte. Hori agertzen da. 9. puntu horretan hori agertzen da. Kursoa bukatu egiten da. Hau da, itxi egiten da plataforma. Eta printzipioz, irakasleek, parte hartzaileek ezin izango dute atasa gehiago entregatu. Gero ja, 10. puntu baten ja, iraila eta urria aipatzen dira. Eta hemen jartzen duenez, irailaren lehengo 2 asteetan, zuzenketekin jarraitzeko aukera izango duzu. Ez da bukatu, lehen egonda galdera hori. Ia uztailean lan egin beharko duzuen zuzenketa kontu honetan, ez. Ze hor kontemplatzen da irailean, iraileko lehengo 15 aldiza zuzenketak amaitzeko. Gero, hor kontemplatzen da, 3. astea, iraileko 3. astea erreklamazioak kudeatzeko. Balizko erreklamazioak kudeatzeko tarte bat. Erreklamazioak bideratzeko protokoloa momentuz ez dago prest, baina egongo da, parte hartzaileek ez badaude ados zuek edo guk egindako zuzenketekin, erreklamatzeko epe ofizial bat zabalduko da. Hori araututa dago, legez egin behar da horrela. Beti egon behar da, erreklamazioak aurkezteko epe bat. Eta ja, urriaren lehengo astean, azkenengo akten sinadura, hau da, balidatu, prozesu guztia bukatutakoan eta parte hartzaileen egiaztagiriak eta akreditazioak nolabait legeztatu alizateko, akta batzuk sinatu behar dira, akta ofizialak. Formazio guztietan gertatzen da, formazio bukatutakoan, nolabait egiaztatu, balidatu, sinatu egin behar. Dokumento honetara heltzeko lotura txatean jarriko dizuet. Zuek ere esku artean euki dezazuen dokumentu hau, kronograma hau, zuentzako erreferentzia baita. Galderarik, honen inguran? Itxaita daukazu mikrofona, Joseba. Parkatu. Galdetzen nuen ia zalantzarik daukazuen honen inguruan. Zer galdetu nahi dozuen. Besteran, orain, zalantzarik ez badaukazue, baina bi arretzi datorren astean guri galdetu eta horra apur bat mentoren bidez, baina atzetik ibiliko gara gu ere honen jarraipena egiten. Lasai, galdetu, gurekin kontaktatu,
Eta ia foroena, foro orokor bat sortzea lortzen dugun, eta apur bat ikastetxe desberdinetako irakasleen arteko elkarrekintza hori bultzatzen dugun. Ados. Zuen ikastetxe, zuenak ez dien beste ikastetxe askotan irakasle bakarra edo bi irakasle bakarrik daude matrikulatuta. Orduan, horren isolatuta egonez da itxesen, saiatuko gara hori ikastetxe desberdinen arteko, irakasle horien arteko, kontaktua bideratzen eta apur bat formazio guztien helburu hori, elkarren gandik ikasi eta ia lortzen dugu. Ados, zalantzarik? Kaixo. Nik, honen inguruan, hau dago ja, eta bai ala da, kronograma hau, esan nahi dut, ez da, ez finko, ja. Printzipioz bai, kronograma bat behar da, bestela prozesua eskuetatik eskapatzen zaigu, orduan behar dugu kronograma bat, eta referentziazko data hito batzuk bestela. Nor zara parkatu, ez zaitut ikusten? Ni naiz itxargoiena Zarauetik. Lanbide heziketakoak gara, eta, ez daukagu informazio askorik, eta nahiko galduta gaude. Orduan, behin hau ikusita, gu behar dugu, norekin hitz egin behar dugu, gure zalantzak argitaratzeko, norden nori. Esango dizuego, Itziar. Ordenatuko dugu eta esango dizuego, eta erreferentziazko pertsona bat gutxienez eukingo duzue. Baina, eske, hau dago, jendea dago lanean, eta gu behar dugu, ez. Bai. Esan nahi dut. Bai, laster barru eukingo duzue, jasoko duzue informazio zuzena, eta referentziazko pertsonen izenak eta kontaktua. Ados? Bai, Hor badago galdera bat txatean ikusten dut. Uztailaren 3an ikastaroa Moodleen desaktibatzen bada ikasleek zuzenketak noiz eta nola egin daitezke. Ez ikasleek egingo dute itxita modulua. Ezin izango dituzte printzipioz entrega gehiago egin. Bale? Baina zuek irekita egingo duzue. Ez dut ondo lertzen galdera. Ikaslei printzipioz izten zaie plataforma, izten zaie uztailaren 3an. Eta ordura arte entregak egin ditzakete, baina hortik aurrera ez. Barkatu, nik esango dizuet, ez zaie ikastaroa desaktibatuko, ikastaroa jarraituko dute aktibatuta gukitzen, baina ezin izango dituzte entregarik egin, baina ikusten dute ikastaroa bardin, eta hor notak ikusiko dituzte arazorik gabe. Baina ez dutena aukingo da gauzak gehiago entregatzeko aukera. Ikastaro hau irekita jarraituko, ikastaro esaten dut urdina, berdea, egingo dutena, teknikoena, eta guztia, edozein ikastaro. Jarraitzen dago irekita kontsultak egiteko, zezuk zure lana egin duzu, eta igual hemendik ikasturte erdian nahi duzu berreskuratu zeo zer, edo bergogoratu edukiren bat, eskura ukingo dute, danok sartu ahal izango dira. Eta hor, eiderrek galdetzen du, ia uztailean zuzenketekin jarraitu dezakezuan, bai jakina. Zuek irekita ukingo duzue. Baduzue oporretan zuzenketak egin. Printzipio zuek irailer arte irekita izango duzue. Ez horregatik. Galdera gehiagorik? Bai, parkatu. Ez dut ulertzen oso ondo, irailaren 3 arte entregak egin alditzakete ikasleek. Bai, eta gero guk, bidaide moduan, zuzendu alditugu eureak egindako entregak irailer arte. Ezta? Bai, eurak printzipioz entregak egin izango dituzte,
Uztailaren 3 arte. Bai. Eta gero zuek irekita ukingo duzue plataforma, zuzenketa lanarekin jarraitzeko irailera arte. Hau da, irailaren lehenengo 2 asteetan ere, aukera izango duzue zuzenketak egiten jarraitzeko eta bukatzeko. Bai, baina gero guk zuzenketaren bate egiteko esaten badiegu ikaslei, haiek nola egin dezakete zuzenketa hori tarte horretan? Hor aurre ikusi dezakegu, eurak entrega horiek, pendiente dituzten entrega horiek egin ditzaten, tarte batez ireki daiteke. Baina hori nik ezin dut hori bermatu momentu honetan, hemendik, ze hori da beste norbaitek hartu behar duen erabaki bat. Baina posibilitate hori badago. Bale, ederto, eskerrik asko. Ez horregatik. Besterik? Bale, ez badago besterik, nik amaitu dut. Bi esku altzatu da ikusten dut, Maria ez daki zer eta Itziar G. Ez, ja ez. Vale. Itziar Goiriena. Aha, ez que dut ikusten, makarri G ikusten dut. Esan Itziar. Markatu ez dut eskua igo. Vale. Primera, bueno, arduen agur guztiei. Vale, ba. Eskerrik asko. Zuen lanagatik. Gero, parkatu, Jose Mari, saioa grabatzen ari da, ezta? Inote, hori, Vale. Oso, ondo, eskerrik asko, Jose Mari. Bai. Venga, ondo izan, agur. Venga, agur guztioi.